Aupa, Jokin Erdozia. Gran club, mejor persona, jarri esango ja. Ez? Bai, hori. Bueno. Ongitorri denoi, gaurkoan hasi nao, disfrutatzeko kanpeonatu hontaz, bueno, hemen ikuste duen bezala, dazkau partia pixkat ikusten banan partida. Bueno, izan zuen publikoak, euskeraz, pues euskeraz, Eta, hori, asiertari eta hasiko gea ikusten gaurko partida, bale? Bueno, iruditzen bat zaizu, hasiko gea aurrenengo tablerotikan. Bai, kriston emaitzak, ez? Goizeko azkarren garaipena ikaragarri izan da, ez? Bai, bueno, asier kalari gogorra da. Bai. Eta, bueno, gaurkoan garbizu irabazio, la sorpresa del día, eta, bueno, borrokatzeko pixka txap. Bai. Ematen dik gambito dama bat, ez? Bai, gambito dama bat. Hori, variante katalana. Hori da. Eta, bueno, abostau, jolaztu diote gaur, ez banago oker, beste partida hau oierri jolaztu diote gaur goizen, no? Izanik, bai. Bai. Bueno, gaur goizen nahi izan duguin streaminga, baina, bueno, arazo batzuko eta ez gea gara iziritxi, bale? Abost horrek, alfilar harrapatzen baldima, gero saldiari 6 utik atera ordez, behartzen zeitu da debitik ateratzen, eta oso oiko izan da, erotama esazpi ez, jokatu izan da, eta, bueno, bai. Variante honek dakana txarra da, gero jan eskube dauen peoi hori izan aldala gula. Nik hori dakat entzun da, baina, bueno. Hori da, jabein zalduna atera duzunean debitik, iruko jokaldeak ez du balio, bueno, harrapatzen. Nez da kolona irekia utzi ez, dio bezala, ahuldarde bat azken binean, ez? Bai. Dugu nola evoluzionatzen partida horrek, eta bigarren hontan ez dakau ez dakit, arazo badakau, erlojuakin, zeu ikusten denbora bakoitzena, baina bueno. Hau, defensa zizilena, hori da. Beste partida oso bat ez, bigarren tableruan. Bai, nik uste, unai intzat golpetsua izango zen goizena zerren aurka geltzea. David be, oso, bueno, maixu da, eta bai partida hau nik uste, erabakarria izanik, ez? Hau gertatzen da hemen. Bai, oso izango partida hau, txapelketa erabakitzeko. Gaurko aurrenengo bi tablera oso importanteak izango ja. Al fin de iruko sistema hau, Nackdorf horrein diote azkenean, defensaren barruan, Nackdorf asei askotan, Nackdorf defensa linea deitzen zaio, ezta? Zaldi FSI jokatu lehen asei jokatu du, ezta? Askotan, behar bada deizkatu eskero alfilbe bost ere oso modan dago ez, azken aldi, behar bada izanik linea hau aseikoa, zaldi FSI jokatu baino lehen jokatzea, ez? Horreitza esan dizakegu ez dela guztiz definiu, peoi hau zatezun bezala asier, euskeo, pues ongo ginen uste hori Nackdorf bat, o klasika bat, hori da. Baina, tenduko balu beltzak hemen peoia, izango zen kan, ez? Variante kan. Igual aldu bebost egin, alfia, eta peoia hemen mantendu. Ikusiko dugu, nola finitzean, que bueno. Guada batzuk gehiago ondia. Bai, azkenian zuk esan desuna, ez? Nackdorf transportatu dugu. Txuriak ja enrokatu duen motzian. Igual onda itxoiten. Unai enrokatu arte, eta oain ja bai, Nackdorfa, bueno. Bai, ja zehaztu da, ez? Kendu ditu auketu dazkana txuriak, izatea la atake ingles, F-irukin enrokatze, hori adidez ja ez da gertauko gaur. Ematen du, hor, alfil de hiru hori, ez? Horiz bezala pizkat, askotan, Nackdorfen edo defensetan, alfiltzen lau bukatzen da gehiago, baina hemendik gutxi. Claro, beltzak, fijatu gara indu esei eta gero ebost, hor demora galdu du, baina
konfiatuko dula, txuriak etorkizun batek berriro ere bai gastatu berko dula denbora bat alfia hobeto. Porque de Irun ez da oso ondo. Bueno, Enrokia albideratu du hori bai. Ez da baina ez da kasia honena alfio honentzat. Hori da. Vale, bueno, jarraitu du desarroioak. Hori da. Eta bueno. Partia osua jolazteko. Aperturan gauz, hor jokatu dezakete, eta gero bizkat zaldi debo jokatzeko, eta bueno, baina, bueno, beltzak ere honen lukete, HC behar da alfil... Ekiditeko hau, baina, bueno, zaldi deboz egia esan, ematen du, bueno, beltzak ere badaukate zaldi dela gero, bezta, bazkenean, baina, bueno, baina, bueno, momentu importanten dira hemen, azkenean hori, enrokatzen baldin badagira, ematen du alfil bost jokatuta, bueno, neko bizak atera dituzte, jokatzen nahi dira. Eta posizionean, Posizio neko txukunean daude bai. Gero izan, atxeratuta gatu dela, igual probeltzana. Eta gero, bueno, komentatu erik ez, B-bosteko sistema eta alfil B-zazpi, ingo duten, alfil txuri horrek, nuni jokatuko duen, ez da? Nik uste, behin ja ebostein degula, nik uste hemendik atela, baina, bueno, ikusiko dugu, ez? Gaur egun ebareturetan beti idea berrik ikuste iteu. Aber hau. Bai, hau ikusi begira sistema ingelesa, ez da azkenean, bueno, defensa zitzaren jokatzen den saldi F3 izaten askotan, saldi C3 sistema itxia ingelesa, dintzen zaitu, ikusten duzu bezala orain beboz, orain saldi dela hori da. Bai. Teoria da hori da, erretura da. Hor, patxik, bueno, eta besteak hor erasoa, ez da, azkenean, ematen du, bueno, orain arrezko puntu bat, ez da, beboz, hori da. Alfil hori ematen du, bueno, alfil beboz xake hori zaldiekin jateko, eta, bueno, balitik ere bidarzaldi egin eta gaztelokin xake ematea ere, baina, bueno, oraindik, baina, bueno, ematen dute peoi horiek hor, bueno, harrapatu dute, eta ez dakit, hor, zego gatuko nuken egin zan, alfil. Zentro, jugada hau, zolertatzea, hemen. Bai, pieza... Wow. A ver. Me lo calculo. Bai. A ver. Bueno, guain izango zen pieza iragazteko saldia bider de bost aurrena, ez? Bai. Eta hor... Saldi bider saldi. Bai. Dama F3 gero. Dama F3, baina hor alfia esei. Eta gaztelue bat, ez? Baina ez dakit... Baina ez dago hain argi, ez? Ez. Gaztelue bat hor dugu alfiarekin jan, baina agian tapata dezake, beltza, alfia hau desklabatzeko. Biltzatuta gehauko zan. Baina, bueno, variantea, bai. Hori da, esaten ari gara, orain... Jake. Orain... Barkatu. Dama F3 hori da. Dama F3. Hori, Dama F3-kin, F6-a hori da, eta zaldi hori... Baina, bueno, zaldi F6... Zaldi F6 ere bai egin alda. Bai, ez dakit pieza hori... Bai, de locura, Ba, ez dakit. Bai, hori da, guk esaten du, bai. Nian egoten dira alfil F6 bat egin eta gero... Dame F3-kin berreskuratzen duzu pieza eta... Baina hemen ez dakit... Edo xake, ez dakit, igual Dame F3 ordez... Igual egin dugu segaizki, igual hemen ez duen nahi hau. Igual egin nahi du jake zuzenen o hau zuzenen, ez dakit, baina ostras. Ni harritu naiz. A ver, ez que pieza zuzenean. De bosten ez dut ulertzen. Jartzen du linearen bat ordenadore, baina... Bueno, normalen ez dugu jartzen, saiatzen geha gure konklusioak gu ateatzen, baina, bueno, jandu, eta más 1,2, madre mía, ateatzean. Zer dela? Dama H5. Vale, eta guain jugada honek, ez du balio honek, porque hau dago. Hori da,
Hori hiltzatuta dago. Gu hemen genuen. Hori da, eta mefeita matxe bosako jokaldia, hori da. Eta orduan, hemen esaten du, saldia inberdala, saldia logikoa da. Bai. Baina, karo, hemen berdin bat izute. Bai, baina txurin aldea da, Osa, ematen du teorian harrapatu dut bait, peoi hori hartu duzta, azkenean. Bai, patxik, hau aztertuta zeukan itxuria. Bai. Harrapatu indio, bai. Bai, begira nolako variantia ez da? Hauan ikusiko dugu, haber zema demoratzen. Bai, zehalezek ere, claro, matxe bost ikusko du bere ala. Claro, bai, hauan ikusiko du ze arazo azkan, ez? Gerarria, Ostras, pues aurrenengo, hola, azkar, peoi bat irabazi du, Bai. Haber, gero bestak zelan, haber, ikusko du. Guazen alain ikustea Juan Manuelen aurka. Vale, Karokan del avance, variante hau ezagutzet. Bai. Bai, hemen idea da, beltzak jaten du hemen. Bebin arriskutsua ez da? Ez du jan zuzenean. Bai, arriskutsua da. Arriskutsua da, porque uste honena dala hau. Edo salde begost ez da. Claro, salde begost. Nik ezagutzet variante. Encelao, jan. Ja, den uste, bai. Hau teoria da. Hau teoria da. Ez da, ziur. Kontua da, hau ezin denez eskapau. Claro. Janten bukatu eta orduan lortuko dugu peoi bat iraz kalidadian aurka eta kalidadian truke eta bueno. Eta zebin esatu. Zebin ere bai sartu eta gero hemen dazkagu bi peoi. Amaiera ona eman dezaketu. Bai. Kalidadian truke ez, hori izango zen pixkat ideia. Baina, hau da espaldiko teoria, osan. Bai. Dama bebin aurka usteto bia dala. Baina nao, ziur. Esateu. Claro. Zeirun usten dira. Zeirun nahi zuzten. Orduan nola. Hau, esaldi bebosten. Hau, eta igual amen. Eta igual zebin jaten dizuta. Claro, baina ezberdina da, porque betiko peoia atakatzen nahi gara. Baitare. Eta hau janezkeo gero igual da, eskapa. Orduan ja ez da kalidade bat, horrezua da. Bai, arrezua da. Orduan, bueno, nahi hau jola ez da nazier lakuntzak, behin. Bai, eta hola irabazi zian. Horretik goratzen naiz. Bai. Hemen hori da. Vale, guazen ikustea oier, txapelketa hona iraiten. Bueno, bine, apertura italiano normaltxo bat, hori da. Deiru aquí. Hau oso modan jarri da, Efelau, indio estilo nola da hau. Bai. Bueno, badaka izen bat. Bai. Hor, enroke, bai. Bienesa. Hau da, estilo bienesa. Zaldia efera partez. Hori da. Hor, gertatzen da, izaten da, enroke luzea egin behar, ez da. Azkenean, eremu beltzak, oso efe lagondo dago, azkenean, baina, gero enrokatzeko laburra mintzen labur, enrokatzeko oso handiagiko ditu, baina, bueno, batame bi, alfile irukin enroke luzea egiteko asmoekiko du, baina ahultasun hori sortzen da horrez, laukin ematen du. Agian aldeu, lortzen badegu, ikusten jandu diotela efelauen, gero lortzen badegu itea dela, orduan bai. Jaukitzeko ere bai torria, ja prest. Lortuko agenu hori, hori igual egongo da koska. Beltzak uste joan, hori da, bai, jano mendi. Eta bestela hori, zuka desatezun bezala, alda luzen roka eta jazta. Hori, bestela beltzak txurik usteko zai enrokatzea hori da, hori efelau egin du, orain desei eta orain bai, lauko partean daukagu indarra. Beira, guain antzun egin, baina du dama debi aldiz. Bai. Dama debi alfia ezi. Alfia ezi. Vale. Bueno, azkenean aldatzen baduzu alfiak, azkenean beltzak ere peoiak erdinantza da, eta den lauko indargune hori, ebost dauka beltzek badaukate, baina hori argi dago txuriak enroke luze egin marko du. Bestelan basaldi gelau ero eta, ahuldadea dago, kasia beltzetan txuriak badakate pizkata, ordan argi dago, gaina F zuten irekita daukatenez,
baina alfil esei jokaldi hona da. Txuriek ere, alfil horrek indar galtzen du hor, eta alfil italianoa beti da hona, ez da aldatzea alba da. Bai, behin F-zuta berik eta dagoela, alda indikan lio asko, ez? Bai. Ematen du, alfil bideral, txuriek jango balute, alfil bideral alfil. Eta zauztekin, aldade bat dagoela, hasta hor, esein, baina eskertzen. Mira, bost zuzenean, Bai, holako, hori dago oraindik, eta ematen du, alfil saldi ez. Baina, bueno... Claro, gauko zan nagoen atazkau. Saldi, orduan, hori da. bi pieza. Eta alfile hiru daukat ere, azken peoitxu. Hori da, bai. Baina, bueno, gutxienez berdin duta, oza, beltza ez dago, gaixo. Ez. Ondo. Alegia, da mazortzi jugada eta beltzakia bete du bere desarroi bat, guztik jolaztea, ez? Horren niko eroso ikusten dute, bai. Bai, alfilesei horrekin berdin du. Bueno, hierre jolaztu nahi du, momentuz jostaioak ateitu. Bai, arretu da bizka Xabierrek berbazan ez da eta efe lauko sistema hori. Bueno, seguramente nahizun sorprenditu, ez? Izanik. Narrapago hierrei. Bai, hori da. Bai, arretura italiana efe lauko sistema zeirukin, zuk izan duzu bezaz. Askotan da, zaldi zeiru eta ordantxe efe lau, ez da? Alfile zelau lehenengo jokatu baduzu, ez da, neko arra efe lau, baina, bueno, sistema hau ere, Bai, behar sartzen da beste orden batetik, ez? Hori da. Efe lauko sistema. Hori da. Vale. Bueno, partia interesgarri bate bai, ikusiko dugu, oier momentuz txapelketa hona nahi daiten. Xabier esain ondo, bueno, jokalari hona da. Bai. Hau Aimar, bai, bueno, Aimar nik, bilagunatik jokatu dituelako urte pare jokatu nituen, muneira hola dut eta animatu nintzen, eta gero hostik Aimar, indartzu dator, egia esan. Bai. Eta izke baina sistemak, oineren rokatu da luze, eta hori izena, begira, Sicilia defensa. Baina ja da, bai... Indo alfia bebosten linea, Adelau eta alfite zei, hori da. Bueno, oso linea interesgarria da. Bai. Pareja da nisa galtzezu. Hori da. Hori bai. Baina, bueno. Bai. Bekin daukazuna da, beran errokatzen zen luze, hori da, alfil bostekin ezei, hori da. Bueno, pila partia jokatu dira. Bueno, txuriak azkenean nahi dutena da, bada jeta txoikin erasotu ez da, eta bueno, biltzen pizkat, hemen, esan dugu bezala, nahiz da alfil txuria galdu du, biltzek ere, A5, A6, B5 jokatzeko eta hemeniko denbora batzu behar dituzte oraindik, orduan. Agian, B5 egin nahi badegu zuzenean, ez? Prestatu partez. Baita. Porque galduko bagenu, nik uste posizion ja enrokatu balin bagea bakoitzalde baten. Osa, hor normalena izatea, bakoitzak alde batetik atakatzen. Amendik, eta beltzak amendikan, ez? Bai. Pues, galdetuko bali gute, peoi hau nahizu adiaz batein, pues, peoi hau, pues, kajara. Diot nire buruai, peoi hau, kentze. Pues, beltzak seguramente esagozun, lortzun zuta behireki bat atakatzeko, ez? Baita ere. Hola, jolastu izke badirez. B5 jokatuta, arrisko ematen du... Guain ezin da. Bai, ezin da, baina, bueno, hemen hau aperturan gaude, hau oso aztertu dakaten bai eta biltzek, hau oso linea teoriko dira. Askotan igual, zetan ere batzutan jan izan da eta kolone irik, baina, bueno, nik bizkaten kezka sortzen dian izaten da, F3 sistemak, bueno, bere denbora behar izaten du, baina beltzak dira, bueno, hemen falta motatzen du salditxo bat, kokatzen den salditxo bat, baina, bueno, beltzek ere, bueno, neko joku, deseko hortan ematen du debilidade balego bezala, bueno, azkenean hor E5 jokatuzko argi dago saldi F5-ekin. Deseko peoi jarrizkoan ikusiko ditzakela, baina, bueno, astiro horrein G4, G5, hemen, bai. Eta atake. Bai, atake hori igual pizkat, eta beltzak ere, bueno, jokatu ondo dama bera ere, ikusko dugu, igual, bezein ere nekondo honeke, eta gaztelua ere, eta
zutabetan eraman, bueno. Momentuz esan igual, hau da la partida... Momentuz iruditzen zaitenagatikan nahiko probablia da partida izango gala, hola, atake asko kuata, hola, ez? Ematen du, bai. Hauek igual aldiz posizionalo eta bar. Bueno, haure izan da atakekua, baina emate unez beltoi bat irabazi dut, eta horra da pentsatzen. Bai, kontuatu da. Pei bat galdu duela. Bai. Eta orain, berza. Hau ikusi den. Bai, hau ikusi Markelena eta hori. A ber, Markel. Bai, begira, hau ere oso interesante. Markel zuaitzen aurka. Bai, hau ere, bai, asko horrein, claro, gambitu da azkenean... Beste orden batetik sartuta. Hauek, bai, nire oso interesgarri eta teorikoak, zemateko peoia gainera oso ondo, ontsikuzko duen bezala, ze ondo... Alda babestu, ez? Bai. Eta esan, bueno, peoia... Bai, eta finalean, azkenean pieza guztek aldatu, oso arriskutzu bihurtzen diren peoiak izaten dira. Baina, zaldi bostekin, harrapatzen da, zaldi hori da. Eta bai, eta alau, eta belau. Bai, begira, zema peoi dauden, Bai. Ematen dora, claro, bostede... Airean dago. Lo que pasa que Janeskio igual datorre clavada. Baita ere, bai. Gaztelu behar zuen. Begira, bai, oain nahi ez Janeskio, ez da jugada o eso ten. Claro, defendizionekin beste hiltzada bat itetamen hola. Baita. Bai, hori txuri dakate dama gaztelu de bate. Bai, arriskotzua da ere, hori da. Bizkat, oinaz ikutzen dezu eta gero zezeira zoaz ere, ez? Gaztelu txuriek, peoiak eman dizkiote biltzari, biltzak, ez saiatu dira, baina honen truke, nolabait txurie daukatena aktibidadea. Ematen du azkenean, zer garantzitu dian apertura. Ematen du, hemen pieza denak aldatuko bainitu, finala daukaten. Bai, irabazita, claro. Baina gehiago gehiago dama da. Horren hor, bilatu behar dut orain kompensazio bat, ez? Txuriek, txuriek garritan beltzak enrokatu gabe daude, alfilak ere bizi-bizi dauzka oraindik indartzu daude, gaztelute baten indartzua da hori da. Bai, beltzak du bere denbora guztia, peoia jati. Bai. Nahi jari mugitu du, 3 minutu bakarrik. Bai. Etzatzen zuaitz, baina hori neko begiratuta ematen du, neko teoriko aztertuta da kala, ez? Gari da gehiago pentsatzen, baina, bueno, Markel ere, hemen bizten da. Nahi ditu pieza mugitu, Bai, gustatzen zait dakan posizioa. Bai. Vale, guazen ikustea, variante hau, bueno, eskutzet, jugada honekin, baina, bueno, bai. Ez dakit zezan. Kurioso izaten da G-iruko sistema hau, txuriek ez duten peire momentu, ez duten erabaki momentuz zaiten. Hemen azkenean C-lauko sistemak behi hartez eta bai ez azkenean doble fiantxetoa ere egiteko. Bai, agian aldu ere bai jolastu horrela. Hori da, D-iru. Agian egingo dute delau. Baita. Iguaindik ez da definiu, ez? Bai. Niri gustatzen zeta diez B-iruko jokaldiak eta hori, eta, bueno, baita ere, C-lauko jokatzea eta pizkat, hemen kasia txuriskak edatu dira, bueno, alfila nolakera dan, baita ere, batzutako jokatzen da ere saldi de lau ere, pizkat alfila. Bai, abantaia bat, ez jolastu izana de lau, de lau kasia aldan saldiantzat. Vale. Bueno, geratzen zaigu ikusteko Josuna, baina porque atzo, egon ginen oso, atxalde honerik eta hasi, hau. Atzo bakizu gertatzen, Zenk. Ez hautezu, jokin erdoziatikan. Izenak esan, Zenk. Zenk, haupa Zenk. Ez izenak dauzkate txerria jokalari guztiak, ez dakitan, ezak beretako izena, Zenk. Igualola, izena Zenk. Zeta bidali dut? Markel, hombre, Markel. Markel nik ez dakat guztua esautzeko zuri, kaixo. Ongi etorri estremina. Markel asko gustatzen zaioke C-lauko sistemak eta... Bai.
Vale. Bai. Vale, bueno, más que nada ikusteko, porque atzo aizaia gu ezinen enteratzen. Ja, Vale. hori da. Anze desente indute, definitu gabe zehon dena, eta bente dena... Hori da. Eskenean Esan dugu sistema, hori da. Vale. Bueno, pues digamos, txuriak momentuz lan joazti. Ez da calle Kriston handila, baina pixkanaka piezakate. Hori da, hemen dama gaztelude bat, elaukatzen bai, eta badaude jokaldi batzuk oso posizionala direnak, eta hasieran ez ditzen ere, edo nahi dutenak pixkat estilo kontuaren, baina egia esan hau ere ondo dago, ez eskotan joaten teorikoetara, baina hemen ere pixkat piezako nera, Eta aseguratzen dugu ez teula galduko, ez? Hori da. Que askotan beira zaren gaur alesi, ez? Aperturan igual... Ez dakit, emate honez aperturan aski gehatu da. Bai. Eta gero Josu tomen... Bai, genuen pendiente. Josu ere gustatu zait, baita dama aceptatua, gambito dama, hori da, eta hasiko linea hori da. Hasi hau. Azkenean, B5, eta orain saldi... Hemen aldiz, manexi gindu. Bai. Claro, orain... Bai, ematen du hor, saldi dela pizkat jokoz kanpo, baina saldi bere bizitza emango du, saldi behiro jokatu eta zer handa. Importantia da, jugada hauek ez balira egon, pues, txuriak alkozun jan, alfia bide, pero dama lau jake. Ez dago B5, eta... Baina, karo, bi jugada hauek egon da, B5 dago, eta pasinez, junge. Ez. Eta hor... Orduan, bueno, peor kontatzen, ez? Hori da. A ber, nola jarraitu duen. Bai, hori da. Hor bai... Josuk hori da. Sistema hori da. Kesekin ere... Hori da. Eta beltzetatik atera. Bai. Hori da. Eta filesa... Hor ja zelauko pioia galduta dago, zeria eta txuriak eta, bueno, baina rekuperatzen du. Baina hemen ja salia alfia jango du. Berretik hor geratzea ere, baina ez dakit hor funtzio handik egiten duen. Dela presionatzen du ere egia esan, ez? Delauko pioiari. Egia da. De hecho, mehatxatzen du jatia, ez? Bai. Amigo, hori izan daitekari zu, ez? Josu, hori naiz konturatu. Bai, nik izan salde behiruko eta zebaten jatean bai, baina den lauko, elau joelako, akatza hor dago, elau jokatu du orain azken gokatea izan da, elau, eirun zeon peoia. Zeon mehatxorik, baina orain batean mea jurtu da. Elauko peoia, Garrez, alfileiru jokatzen badu... Kalidadea iratzen, baina nahi gogoa mate hori egiteko, Porque eske zit gustatzen beste jokaldiak. Bai, eske dela osatzen bada zari, beltzak oso no jokatzen daude, B5 jokatzeko aukera daukero, bezoz, alfilebi zaldi, ebiko alfilak, zela honarrapatu dezake, ez da, baina... Zaiatu behar geha txuriak izan da, jokaldi hau egiten. Komplikatu guztiz. Olako sozial. Janten badira baten, bueno, kontatzen dut hau jateakin, ez da? Bai. Kalidade sakrifizio izgarri alda izan, adibidez, horrela. Bai. Jaten badira hau. Eta baina hau, ez? Eta, bueno, agian badak alfilefela. Baina, bueno, beltzak ez du jan behar dama. Zatu berko zan nona, edo agian jan, baina jaten badu, ez da? Oain aldatzea damako beto mate, gala. Ezeko debilidadeatik dezine babestu gainera. B5 bez daukek, eta orduan erreka bezin bestu ezeko, bai hor... Pasa que, claro, kalidadea nahi sakrifika, baina ez da kalidadea. Torre Osua sakrifika, igual hemendik alda eskapa, ez? Torre Osua, ez dakit, oso negozioan. Baina, pentsazak, gero ezin zinen, bai, ezken B5 Takiratu berdalako, oain, beltzak badula saio, pues beira, igual aldetola jan, behiru nahi zikutzen, eta debosten,
jaten badua baten noen debosten jango den. Nahi zikutzen, lehenengo zakit igual, jugada claro, hau bakat. baita. Nik ez como liua bilatu txurikin, porque Bai, galdu ezke hau, bai. ostras, ez da ya... Bai, Ezela, ez. albo bateko peoi bat sakrifizela gu. Hemen ja, Bai, erdiko peoi bat ega sakrifikatzen, eta ostras, bai, garrantzitsua. Nik horregatik, ematiko guak hasi egiteko hau, edo egiteko hau, mira, modulua emateko guztat zaiona dala de bost. Baina, bai, no? Hori izan nahi? Bai. Edo alfiairu, baina sakrifikau nola edo ala, peoi hau ezin da galdu. Hobeda galdu kalidade. Horregatik igual hau, eta gero ja... Zakit. Baina, bueno, kalidadea azkenean beti izatea, como, bueno, dat pieza baten aurka. Ez da kontua da, ez da material gutxio da kasula. Hemen ikusten da, orain denbora eramango dio. Hori da pentsatzen orain, denboran ere irabaziko du, eta horren, aperturako partian Josu atera da. Garaia horrez, azkenean besteak egin dut. Ba, egin dute bost, Begira. Egin dute. Ikusi duzu zer. Bai, nik uste eske hori, beharrezun horrelako soluzioak bilatu. Porque bide arruntetatik jarraitu zego, peoi hau galtzia, partida galtzea, suposatzen. Así que, bueno, ondo, Manes, ondo, bilatzen kontraerazo. Hori da, bai. Bueno, pues, egin dezakegu ez badabil sasoia zuek azoitzeko, bale? Ni hori teka hau behirau da, bestela, eta hasi atxaldo zu hola, etxeok, zan luzia itek, baina, bueno, ez dakit, horrean, hortza hodetenak, txisten bat kontau, leo, hauze, Zema zaudete? Nola zieka hostia? Bai, zenbat daude, a ber, miratu ingoiat. Gutxi, baina, zenbat, zekit. Bi daude? Ze sartu bernauk. Bai, bi. Bi daude. Zenk eta beste nor da, ba? Ez dakik, bestia igual... Ba, idatzi hor txatean lasai. Ez etzikize eta da, baina euskerakin inor, atzo amar bat... Bai. Bueno, ratu batian, bai. A ver, bai koizoe, oandik jendea... Bai, oandik apertura gaude ondino eta bai. Bai. Vale, bueno, guazen ikustea... Gero tablero azkena. Esan deguna... Atzera itzultzen da, ez azkenean hori da, nik uste da alfia lana hobeto egiten duela. Ja aldatu eskero, bizkate txuri ere zaldia ja desarrollo ematen diezu, eta hola, ondino, ondo, beltzak ere, normal, denbora galera bat dala alfil belau eta alfil esazpira berriz guetatu izena. Deskolokatu dezure bai. Hori da. Porque bi arazo hemen, bat, kentzen dio zaldiari kasi hau, askotan gero zelaura juteko. Eta beste arazo bat da, ere, alfia batzutan behiru da alfia bebi, ez? Hobeto den da diagonal luziontan katalanako estrukturan, eta orduan beltza galtze du denbora, eta trukian deskolokatzea. Hori da. Alfia. Bera izatek emizela, bebitik ordez, oin debitik atea behar izan da, orduan, hoi zaldia debitik barik zeilutik ematen du gehiago batea barko dala. Orden hori provokatzera etorri da, ez azken. Bale, zaldia lau, eta zaldia lau, ni badakit, beltzan plana batzutan izaten dela jolastia. Bai. Eta jolastia tipo muro de piedra, baina raro egiten zait, beltzak euki zaldia C6-en, que normalen muro de piedra, baizik eta C6-en peoia jutea, eta zaldia igual C6 duten da, relegoa emateko beste zaldia, Bai. Eta ere bai beste jugada bat, ez da na oso tipikoa muro de izango zan Ala jokatzea igual. Beltzak egin da, ez? Ez da, normala. Ez. Hori ez da iruditzen egin grabia. Aldiz aldia hemen, bai. Bai. Egia da, bueno, diona da, txuriai,
askotan iten du maniobra, gero hona etortzeko da beste zaldia hemendik jarri, kontrola asko ukitzeko bi zaldia, bat hemen da beste hemen. Bi maniobra hoi ekidin iteio, adibidez, askotan itea alfia iru, vale? Bueno, oaindik ez duin F5. Ez. Oaindik dugu. Hor zaldi lauko, ekopeoia lotu, bueno, ematen du bezki jokatuko baleo bezala alfila horrez. Bai, ez da kasia ideala. Hemen gertatuko dara zurekin jokatuzkero zaldi eta gero gaztelutze bat, geratzen dela bizkat hau eta bezala zaldia, zezik gatera hor zezik jokatzeko aukeriko gano ez genukiko hautasunik. Ez azpiko gunean, baina, bueno. Claro, guai geha pentsatzen egingo dula F5, baina ez dakik igual ez da definiuko gaindik F5-ekin, igual zaiatu alda egiten E5 gehiago. Guain momentuan ez, baina... Behar bada igual F5 jokatu eta igual C-bider eta... F-ko peoiaren igual jokatuko dira C-biderne eta orduan ja F-koa zore reginak inarrokatzea... Bai, batzutan izan truko hori... Bai, hori eta... Oin F-ko jokatuko Janezke horrela alde gane F-ko. Kasu honetan ez du balio, baina bueno. Batzutan izan... Oin adibiz F-ko jokatuko baren, no? F-ko C-biderne eta E-biderne eginda ematen hori pizka geratu dela hor oso ahul, edo, ez da, ia da gero F-lau ere noiz behar dezakezula, baina pizkat isla hori txo, pizkat ahultasun puntu bat ikusten dio. Ez da, nik zaldi zeiruki jokatu, pizkat debosten afilaren diagonal hortan, eta, bueno. Bai, interesgarria, no? Bai. Vale. Bueno, a ver, denborak etorzen xo. Guain berriro fundia. Berria, ez dakit zein dute. Ikusten. Eta garbi. Mira, hemen. Eta baina bat diote hemen, ikusten loju. Guain ez da momentu bat ez da ikusi. Hau egiten zait oso zegoen hori da. E-bosteko sistema, klar. A ver, hau, ez dakit nun behatu den. Hori da. Bai, hau da zitiliena, hau kranikek eta esko jorazten zekin, hor F5 jokatzen, bueno... Bai, ez bez... Hori da. Baina, bueno, desente ezberdintekin, ez? Bai. Como batzutan, variante horretan alfitik ateatzen zan. Hori da, horreto. Bai, matxe bost eta partidaz jokatu izan da matxe bostekin. Ematen du, bueno, txuriak errege H-lau jokatzeko aukera badaukatela ez, ematen du, baina beltzak eurak ere, bueno, hau sistema, neko teoriko da, baina egia da alfilau, jetik gehiago ikusi izan da, beste, ematen du, igual enrokeru egin batu dela beltzak, han ez daukaten garbirik, orduan bastakit, egia esan, jotama ere nortan ez da, azkenean, bai. Ez zaldi hori oso indartzu dago. Ez hortan, hemen beltza enrokatzea motz, claro, dauka gutxienez, alfia gutxienez, porque horrela peoiak eukita oso peligrosoa. Horretik atxemos jokatu du, horrein da matxemos ez jokatzeko. Eta alfiak helau, atxemos jokalde hona da, behintzat txuriek ez jokatzeko eta matxemos, hor bai moliak... Eta nola pentsatzezu aldula pondu beltzak erregian arazua, nun bezu garriko gula? Zentruan igual lagako, erregia. Pues que FS-ko ondadea ere hor da. Ja, si de hecho nintzen pentsatzen damazpita luzen rokatzeko, baina hau da tor. Claro, FS, ematen du iagoa de bosten arrapatzeko, gero zari esazpi igual jokatu, baina ez dut erreza ikusten... Bale, ez zain diruditzen gaizki. Kontua da, azkenean, harrapatzen balduten badute biltzek ere zalia, kasia txuri hau ere indartzu bera, bai alfila hor jokatzeko, eta zaiestek enrokea, zin zaldi F5 ere oso indartzu
Geratuko litzak ez. Bai, Kasilla oso ona da. Bueno, batez ere zaldian zan. Baina beltzak ere, zelan jokatu behar dut horrein. Atxikoz jokatu dute. Ordo noin gazteluare, dagoan. Nudik atera erregina. Erreginak izkai FSI babestu. Problema dakau erregiakin. Ez dakit nun jarri erregeo. Oso... Dana esazpi ezin dago gatu orduan, FSI peoia erreginak orain babesten du. Gutxe botatzen da faltan, alfila eukitzen. Okurritzen nahi zait, igual, beltzan plan alduan jolastu hau. F5. Damak nahi geha irekitzen hemen orduan, janberko igu. Orduan aldeun nahi da, jan, eta ja peoia egin jateunen, beltza pintzen. Eta horrein daukau... Eta gero igual demos jolastu... Bai, dama esazpi eta enrokin duzien. Hori da, ja. Orduan ninko enrokau. Bai, guztetan lan hori. Hor, gertatzen da, F5 jokatzen badu, claro, saldi F5 jokatuta... Eta hor hemen jam. Bai, eske hori jamak. Eta gero, zaiatu saldia botatzen eta deboste egiten eta zaiatu zentro hori... Ez dakite posibilidade bat izangoan. Hoi da igual aztertu berda nagoain. Bai. Bere arrisuak bazka, esan dezun bezala, alfia hauen deunen, Kasilla txurik oso haula behar. F5, bai, aprobetxatuz, H laun dagoela, damak erasotzen duena, F5 jokatzeko autasula, ez? Hori, ustez, bai gala aukera bat. Oian F5 eta gero dama G5, torre F5. Hori da. Bai, hola ja, hori ere bai aukera bat alda izan. Nahet izan, beltzak sozio bai lortu, porque estruktura peoia bonet, final baten ez aguantatzea. Naizta pareja auki, o... Horain dama F3 jokatzea izut, eta F6 gaztela babesteko bakarra. Defendatu behar da F6ko puntu hori ez da. Saldi H horrek, H5 ziurtatu dira, klaro. Agian F1 aurka hain behar du jokaldi hau. Baitzer badauka, Egia da aldala jolastu, baina jan... Ez gaztelua jaten deke? Gaztelua. Ja. Bai. Baina, dama... Orduan igual egin hau. Eta errege zazpiz, da? Errege zazpiz. Galdu deu. Bale, baina, era berdin gaztelo komunikatu ditugu. Oain bai etorriko litzake jugada. Bueno, jake da. Eta gazteloak ere, ja, konektu ditugu eta... Bueno, bintzat, lesiotik atera era. Ez? Hori da. Peoi baten truke, baina... Bai. Eskotan importanteagoa da pieza aktibo uki, naizta peoi gutxio. Hori da. Vale. Guazen ikustea, unaik finatu, ikusi eguna. Bai. Hortxe daude, klaro hori. Hor dago eta... Hori da. Pentsa, Mala arreglo, no? Aleseki ordu erdi drama. Ordu erdiko pentsake... Ordu erdi gastatu du. Bai. Variante pentsatzen. Eta patxik ez dut. Eta 5 minutu. Bai. Lan pilla. Pena bat, nahi? Gorrotu ditutola galtzia partidak. Bai, ze horren badak iso, hau aztertu dakate. Bai. Igual geratuko dira, final, peoi baten... Hoize jokali. Casi que... G6, es que... Ba, ez da reixa proposatzea. G6 berdin dama aldet jartzen. Hori da. Eta horrein jarraitzen depresionatzen. Ezin. Bai, ingo ezu galdu zure berdin jarraituko zu arazokin. Bueno, saldia ez ezazpizatu zuen horrena. Bai. Pues hori. Hori inberko eta, bueno, papeo gutxi, oza, básicamente. Ikusiko deu aldun defenditu, baina... Saldi jokatzen du, claro, saldi ezazpi, alfil biren alfil, eta gero gaztelo berrez, bai, hori da, ez? Gero berdin, saldia bierre 6, eta hor, bai erakao. Bai. Jo. A ver, esango ez gauza bat. Oain beltzan txanda izango balitz, gustatzen zait asko jokatu. D3. Pues jaten badite, alfia eateatzeko saio kiko, eta gero jartzen dugu, enrokatu eta alfia hemen jarri, eta behintzat, beste pegi bat sakrifikatu, baina behintzat txuriak eateatzea pieza.
da pixkat txurina egin. Menetxeko lanak egin gabe dazka. Peoi bat irazi dugu, baina horrein peoi bat. Bai, oraindik atera ere ditugu piezak. Piezak atera gabe. Jokaetan beltzak okurritze baldin bazaio oso-ose gazteko orain, aukialdo aukera. Ze jokatzen adibidez, dama bemos sake? Ja, aldao. Pinta mal. Dama bemos. Bai, bintak aldatzeko hau da, ze txuriari komeni. Bueno, eldetein erregia. Bai. Que mehatxatzen dut torria. Bai. Bai, ez dakit, ze jokaldi. Nik egingo nun jokaldi bat zaila. Adibidez, torre bat. Bai. Bat ez buelto berriro. Bai. Oe laura. Gian hemen. Takit hori, baina, bueno. Peoi bat jaira ziet, o bestela deiru. Esan dugu, beldurra dakagula deiru jasotzeko, deiru. Bai, horren baskea baina hau dator. Eta hemen galtzen dut. Bueno, sake daukek, dama bebuz. Dama bebuz, bai. Vale. Vale. Bai, hau izan daiteke. Eta horrekin ja nire arazoa soluzionatzen. Fijatu, ez da. Igual zutatik egon daiteke. Bai. Piskat kompensazioa. Ez dugu esango peoia dala guztiz doain, baina... Hor gertatuko dana da, claro, alfinatzez dugula, oin deirukin liberatzen dugunean, alfinatzez dugula bizkat, baina, bueno, oie ja gertatu digutenean, oin ja gaztelo torre dako honez, osake, eta... Bai. Oain ezin da hona etorri, esan dezuna gati, hona etorri berko da, eta oain beti ertu behar da jugada hau, porque... Jake. Bai, hor kontu zibil behar da. Eta honek esaten diogu, ona balin badator, torria sartzen. Honea ere ezin da etorri, porque berdina. Así que casi que honea torri. Eta bueno, oain bakarrik bai aldala zuta bera, eta oain jatorria sartuko zan, nahi mucho ataque. Bai. Bai, gaixi du hemen... Bai, igual sakrifizioa daude, ez da gaztelo esazpik. Bai, zure ideiakin, dama... Bueno, gustu. Agustino, beltzak indulako jesei eta hau du... Vale. Ez delako enrok... Bai. Bueno, deiru jokatu dugu, eta ez da enroke... Ez jokatu eta parte indu hau, que... Bai, errokizko zela gutzen. Alfila jeta bestela F6 dakau, baina ja behin egin dugunean G6 ja ez dakau. Enroke garbia, ez da? Eta hor zeloa muitu behar da. Bai. Elau gokatzen nahi? Elau. Igual, pasa que kasi hau ez da honez... Ez da hona. Ez da hona eta nahiz da gaztelo doblatu, gero gaztelo zesortzi bai dauke. Baina nintzen pentsatzen jugada hau. Porque jate bai gute... Zakit defensa asko da hon. Bueno, hau da. Ja, bai gina niz... Claro. Es que hau zetorren, ez? Bai. Joder. Baina, a ver, alfilatze zei... Ja, ez du maten da nik idea. Baina, hau seguru... Baina, bueno, horrelako ideiak egotia... Goion taldeak. Hau argi dago preparazioa da, Bai. Alain eta horretzen dute. Vale, guazin da, Bai, hau zen... Del avance, bai. Geratu gara más o menos amen. Begira, jandu. Es que, claro, berak egin du beste orden batetik. Ez du egin jan baizik eta saldia C6 aurrena. Eta guain hemen jandu. Hau da lio bat. Azkenean. Zela hau, azkenean, beste orden batetik, baina, bueno, antzeko posizio batea iritsi. Horre be bat. Eta, betxu, besaz bikaten... Badauka, ez da? Bai, hau ja da beste variante bat, baina, bueno. Eta itzultzen da, Claro. Hau dena teoria izango da. Bueno. Más o menos bai. Más o menos bai. Bia temporada oso antzeko handabiltzen, bai. Ematen du badakitela teoria. Bai, igual duela jugada batzuk atea teoriatik. Bai. Hombre, hor, gustatzen zait, beltzan estruktura finalerako eta hor, baina, bueno, horrein piezak atera gara dauzkate. Ez que, pieza denak atera ditu orduan, beltzek kokatu dituzte peoi guztia, baina finalerako, estruktura hori frantzesanak zaten dira, onak, piezak aldatu eskero, baina, claro,
ez dituzu atera. Bai, ez ditu ez datea. Orduan, bai, digamos, beltzak egin dula info posizional batzuk, baina oaindik desarrollo guztian, Ni dama be bat, adiz gustatzen, erregina be bat, zaldi be bost mehatxatzen, eta, bueno, claro, horretik horren dia sartu dio. Baina bai, guztiz adoz nago esan desunakin. Beltzak posizionaka, baina faltazero konsolidatu, ez? Bai, ez egin balitu, eta enroke, eta torria jarri, baina falta zaizkio, hori, lau bost den. Horretxu hori, zeiruko gune hori, ez, ematen du, ez? Geratu da, hau. Zeiruko dugu dama bostekin ere, kontu zibili bardu, bueno, alpirime badauka oraindik txuria, baina zeirun hor, geratu baniz bezala, daka honi zinu dama be bat jokatu, Agian egin beharko du hau, ez? Joku realizateko dama, zuk esan ezun bezala be bat, edo agian A bat jartzeko beste datorrea, baitza ere, baitza. Hori, baina bai, nahi badegu dama, o bueno, ona, baina eski ona peligrua da, claro, pero hau dator. Bai, hori da, eta igual galtzen zupieza, orduan, egin beharko da, hau. Tarde o temprano egin beharko ezun zozea. Ematen du baietz. Bai. Bai, bueno, guain, aurre ikuste dugu. Baina duen, salde bebost, astakeriak. Salde bebost. Noski ba, hori egingo da pentsatzen. Ez du bali, berak saldia dauka ere. Be laun uste, gatezen lautzunea, zesaspira salto egin arren, zemen doblea daukat. Hau jokaldi bat, behiratu behar dena, no? Porque mehatxatzen dira bastia. Bai, baina... Orduan, es la primera que tenemos que mirar. Ja. La primera que hay que mirar. Baina, ez dakit... Claro, jaten badigu hau dakau, no? Hori da, bai, honako gauzak. Edo, bai, hau. Lo que pasa que, claro, gu pieza bat eman deu da, ziko dugu. Hori da, eta abostu, igual bukatzen. Abosten aurka hau egiko. Baitza. Baina... Aquí. A ver, beiratu bat da, jaten badigute... Bai. Hau dakar, gero hau jatet... Bai. Ez da hasi hau. Ez hori da. Eta beste aukera zen... Hau, esan dezu. Bueno, hori... Bai, ze babestu dago saldiakin... Hori igual egingo genuke hau. Bai, baita. Bai, interesantia da. Pasa que emate unez jan zueta. Ez dakau. Bai, hori da. A ver, emate unez, hau muitute. Ez, hori ez. Baina moitu indu, Ez duen moitu. Vale. Bueno, pues... Hotxarekin begiratzen, kurioso izan da Patxiren partida. Ez da Patxi eta Alizen partidan, nola peoi baten aperturan bertan begira. Horren gaztelu mehatxatzen dira begira. Brente hau, inglesa gainera itxie, hori da. Hau teoriko. Hemen, saldi de bost, hori da. Ematen du pieza hartzen dala. Pum dator. Bai, eta guzti hau, ezke behartua da, lehen aztertzen, hori da, zorein, mehatzatzen bosten ez, alfilezei, bakarra. Kendu eskio saldia, hau zitorre. Hoi gaztelue bat. Klabauta, ziok alfia, eta klabauta ere bai. Hoi bakarra. Peoia da, saldi zazpi. Mira, saldi zazpi, que bueno, bainik. Eta alfil bider alfil, saldi, eta guztia alfil zazpi, onarta aztertu da. Bai, eta hau da, segur Patxik, ematen landuta karri duz, 5 minutu bazterik. Bai, hau Patxik ezautzezun. Hau Patxik karri dutxe. Ez da dikite gaurko gauza bat, ja lehen dikzekin, baina badakila bai aldeu esan. Bai. Nik uste denotik, jaimo zula. Nire uste bai. Bai. Ba, rapatu dio, Pues normalen ez esperoko olako trukito baten ere utzia bestia. Jo, ikarri da, ematen dizu denbora, gastaten, energia gastatzen bestea, apenas gastatu energia, norbera, pentsa... Ikustezu, gena esan dira. Bai, hori da. Indu azkenian alfia debi. Komentatzen nahi ginen, tartu noin barko zula. Hau da gainen partida, bueno, Juan Manuel hau Ruiz bebai oso Portugaleteko
oso jokalariak dira, oso piezak oso ondo kokatzen dituzte. Benetan gustatzen zaiten estiloa. Piezak oso ondo atera, eta hemen alain saiatu da pizkat, esaten eginena, biltzak orain piezak ez dituzte, eta saldi ezazpikin, guinen roke lortu eta gaztelu besortzu, eta pizkat, baina... Vale. Guazen oierrenakin, adar nola gantzaudun. Oierrena, ikusi duena sistema F-laukin. Eta F-lauko sistema okatu duela, ez? Hemen esaten genuen esan, txuriak zelan geratzen hori ez dio ireki, hori. Hain de bost. Oso ondo, guztatzen zain de bost. Bai. Claro, janezkeo, irikitzea zutabea, peligro astokin. Eta hor esaten genuen, claro, enroken labor ezin da alfila oso, F-biko zutabe irekita egotean izan dut pila bat, eta enroken luzea bera ere, kontu zeure barra gero, aita honez, hemen betzaten oso dago, eta zaldiak hori da. Oain, supongo dengo diotela hau. Bai. Ez dakit hor nahiko duen jolaztu efektamente da makendu. Hombre, F6 batezio aukera, jaten bada, sakeat daukera gazteloak gero. Egia da, kontuz, debosteko debilidaden badauka hor, saldi gero F6 aldatzen baituzte piezak, debosteko peoiere geratuko da hor, airean, ez hori izaten du gadiz. F6 okatuz, por saldi, errege, eta gero saldia, jaten maizu alfilakin, damakin jamata, eta horren saldi deboz datorren, horren algun hori... Bai, dena den alko genuen jan torriakin. Torriakin janezkeo, eta gero aldama hemendik atera, bestia gana. Baina hori ez egokatu horrez, baina ez egokatu egokatzen, gela onzetorek ere ez da. A ver, hori, gela honenik ez, igual prestatu egin behar da. H2 eta gel, zaldi harrapauta zeok, ez hor? Ja. Eta H6 ere arrezkutzu ematen du, alfin H6 batzeko, horrenik txuriak ez da, baina, incluso, igual, enroke luzea bat, hor, nik ikusten diat, baina gelauko peoi, claro, F6 ez jokatzean, E-bosteko peoiak, igual G6 jokatu behar da, saldia G6 amateko, behar bada. Ez? Aunque bildura ematen du ere, F6-koz utzune txorrek, ez? Bai. Egia zan bai, Bai, ematen F6-ekin kokatzen nahi zor, Nik uste oierrek pentsatu behar duela, hau itet, o beranduago, aldet beranduagoin, porque tar temprano inbertu. Zuk esan desuna, saldia hau ataskauta dago. Bai, ataskauta dago. Badu guainin, basik igual, salbadu beranduago, igual guain ezin duin. Igual hau dator. Hori, hau behatzen zait suelto, vale. Bai, ez baina hori esaten barra batu, txuriekin, jan, eta hori, igual sortzi esaten nunik. Jake aurre. Baina ez dakit laguntzen duen, igual behar bat, gaztela mantar da F zutabean. Bai, nik uste baiet, Atzen maldin badizute, gaztelak egiteko hori da, horrekin jaten maldin badizute. Eta, mehatxu hau da, no? Torre BRF-iru oso arriskutxoa da. Baita ere, F-biko hau dugunean, beste gaztelo sartzen dala. Eta saldia ere bai sartzen da. Bai. Osa, saldia oso importantia da, eta saldia ikentzei okasia. Bai. Bai, F6, F6, eta zeak eman ordeze gazteloakin, F-zutamen mantendu. Bai. Tirera kasu aztertu da dizu, porque kasu plusik igual balio du, ez? Jakia. Bai. Baina bai, kasu honetan esatzen duzela. Olakoetan geralako, harrapatzen du peoi hori eta esaten dut. Erregataren dago, aprobetxatu esan, zeak emateko. Kasu honetan, gero, F6-koz aurgunea geratzen mazaigu, ez du merezi. Bai, ez du merezi. Ez dago konbensazio hori. Ez, kasu honetan ez. Ez. Honetan,
igual, erdian dagoenean ziatzen gara, baina kasu honetan ez da ez lortzen nahi den emaitza. Badirudi hau, beste etorriko, ez? Beste jugadaik ez dut ikusten. Bai. Ez dakau beste aukerek hau. Eske hau, jango digute. Bueno, igual hori ari da aztertzen, porque HB irikitzea, eta bar. Eta pentsatzen ari nintzen, txuriak gaztelo ere, desika alau eta... Baitare. Pasa que, mira, hori ditziot nik igerilaria. Igerilaria, oain igeriten. Horrek ez du jokatuko beste. Orduan, edo enroke luze egiten dek, eta erregia dia mantendu behar da. Eta gaztelo horrek jokatzeko, behar du, gora. Bai. Ez? Ez da idea txarra. Ikuste diotena da, agian aldi gutela itxi bidea. Bai. Baina idea bezala ona da. Pasa que ez dakit balio du. Horra adibidez... Honek ere badu txarra, oain alda enroka hau, txuri eta parte saldi honei ikasi amandio. Baita. Bai, interesgarria da jugada hau. Pasa que ere bai, aigea... Ez de jarriko martxan, bai. Egin ezke otorreala, bai egeala renuntziatzen enrokatzea luze. Eta gomotxere ezin dugu, beira, dela hau. Ez nun espero jokaldi hoi. Igual Anfield belau beba ez da, hori jokatzen dizute bizkat. Efe laun ikututa dagoenez, Efe laun... Nik ez dakit ezote dan akatx bat hau, Bera, jokaldi hau. Eta den launeko... Peoi bat irazitek ez? Geiru, zeok. Geiru bebalio do, bai. Baina den laun hartzen duzu, hori da. Baina pieza gutxo dakat. Ez que bi pieza gutxo. Bai. Ez nik hor esaten nun... Oin bai botatzera, bai Anfield belau. Anfield belaukin zaitzen nahi naiz, gazteluari kongo balitzen, aboz daukatela. Eta pizkat... Dena den orain ja ez da gertatuko hori, ez? Behin hau egin da, ez? Ez. Gertatzen da, nola adiden beltzare ikutzen Efe laun, alde lau ona da, distraitzeko erregina ere, nola zeirun jango bagenu, peoiarekin jatea behar dituzte, Efe laun alfila dauko sali adonakin erasotu orduan, pizkan lortu piezak, ez... Bai. Oin enroke laburratzen du, posible dala, ez da? Ja, den lauko puntu hori desagertu denez, oin adibidez posiblea da, baina Anfield belau kontu dezaketela, edo Anfield bezei ere. Gustatzen zait igual aurrena jam. Bai. Que pareja mandi, pareja. Ya que alfia mandia son alfia, eta guain, jugada hau. Gustatzen zait. Guain, ez dakit balio rokiak. Bai, baina esan egoz eta bai. Eta saldia egoz, esan ez umezela. Gerorako, dukotxuak. Hau. Bai. Ez dakit ba. Hor badau de trukoak, bai. F6. Bai, oin txuriak geratu di alfel gabe eta saldinekin. Orduan, eiruko saldiak ez dauka joku askorik. Joko eskorik, bintzat, bosteko atakatzen du, baina bere desarroioa baitetik inbarko da. Eransorako, esan nahi dut. Enrokatzen balde maera laborrean nor, AMF laukin eta saldi H lau, saldi F bost. Saldun horrekin badukagu nola jokatu, baina ez ditu apenas jokatzen. Ez, saldi... Bai, hori, saldi F lau egiten badaz, hori ematen du. Pentsatzen nintzen igual hau, Porque atakauta da honez hau, eta moitze dunian gero hau. Bai. Jokalde hau badakat, eta rekuperatzet zebosten. Bai. Eta beste bau zebost, nik ere... Saldi bezi daukat, ez gero? Baina, ez... Bueno, interesante da, Ya bada. Baina, igual ez dago eser, Igual ez. Ondino ez. Nik hor dela jokatu du, hori da.
Bueno, Bez, vale, aldatu jote eta damakandu azkar, vale. Vale, Ez eta orain, bale, Funtzio alfil ez Bai, baina hau gertatu da, o ez? Nik, bai, eske, hor emaiok, hau etorri, bai, vale, bai, oza, hau eman da, vale? Nik uste guain, eraki importanteak hartu eritu. Zer gertamen, a ber, nik ite ba eta hau, durra mateit, porque txuriak ite ba hau. Eta hau, hori da. eta feiru, alfiak hemen ez du zerriten. Ez. Eta zaldiak ja, ebitik, hasi da jokat. Bai, gero ona, Bai. o Zebos. Beste itxura badauka, zeiru jokatuta, lauko peoia ondo babestuta dago, bai. Hor, behar bat orduan pentsatu behar dugu, a ver, igual alfil esaspira. alfia esaspira, no? Vale. Gero, beste gauza bat, nahi gusta zaidana, como ataka hori alfia, aurrena gustatzen zait behiratzea beti, ez diat moituko. Ni beste gauza, orduan, beste zehose mea, adibidez F6, adibidez. Wow, hay que mirar. Zuzan nahi, ona izango gala, hay que mirar. Bai. Tartekoak egitea. Bai. Eta guain... Bai, olako gauzak. Olako lokurak, Bai. Que parece... Baina, bueno... Bai. Eta hau deskartatzen badegu, pues, pentsatu nun kokatu alfia, ona era bueno, tarde o temprano reziklatu inberko dugu berdin. Alfil Zebostek bere lan egiten zuen Oain ja ez. Orain ja ez. Nik uste, hobeto da... Ni alfil esazko gustatzen zen. Saldia esaltatzeko ona, gero F6 ezkeo alfia lego hemen jarri eta... Beste lan bat egin desan. Bai. Pasa que, ojo, que hemen... Jaten dute denuna, ez? Saldia jaten dit, baina... Ez balitz horregatik jaten. Debosteko ondatea zaten. Baina, neuskan, zebil ikutzen ari. Bai. Ez, baina, bueno, nahet esan, como torre hau, aktibatu daitekea zuta beti. Bai. Hor, laburren enbrokatu barko dira. Bai, eta retibiratu saldi ebi, saldi gei, saldi F5, baina, bueno, tartontan, bentzek dute bizkan ditu. Seguramente F6-ekin kolpatu inberda hor, ez? Bai, igual prestatu dama de zazpikin, o saldia E6, saldia hemen oso ondo dago, blokeatzen. Eta gero igual aldu apoiatu Zebos bat, saldia E6-en jartzia beltzantzat, bierrek salko bazun jugada hau egin zuzen, egin gozun. Osa, jugada hau. Saldia hemen jarri, no? Porque saldia hor son do. Bai, hori da. Bueno. Vale. Bueno, ni como una jumerna estáis al mando. Yo poco mando. Pasa, Bai. Hacemos bastante no yerrek. Bueno, ikusko du beste partidak adibidez Markelena ere. Markelek 40 minutu txurikin ari dako dut, bai hau da lehen esan duen partida, pila bat hemen utzi dizkio ematen dute danatzeko moduan daudena, baina horre bai txurikin ari da, ez? Piskat pentsatzen orain saldi alfil bezazpi kokatu dio, txuriak aldatu nahi dizkio. Horre... Bai, Markelena begiratzen ari ginen hau, zeuskan dama kodemoan pioi, azkenean, zuaitzeko gatu dio sistema eta oin
alfil, ja txuri aldatu nahi dio, orduan, lehen esaten genuen, alfil, hau oso edarra zan, diagonal hortan, ari da, zuetzere hori ekiditu nahian, no? Hor, zela honen ematen du pioia galduta dela, baina, kero, dago E-bostean ekaten dizuetela, bai, ez da? Bai. Ez baduriak hori iten, ezin da jan. Gero, kasi txuriek ikolaztea beti, hor, F3 ematen du ahulgune bat geratuko dela. Jaketzen dikenean diagonal dena, orduan, betze, zaldi E-bosteko hori, zaldi hori E-bostera, zeira eta D-laura sartzen dela. Hiluk maniobra bat, eta geratu da ondo. Zaldia lotuta dauka, zeikin, nore Arkelek zaldi txuri hori, ematen du, D6 eraman bai, xaki marko du, alfilakin jan, eta peoitxo hor geratzen zaio, gazten jan dezak ez da, D6. Bai, nik uste bai, torriakin hobeto, eta gero, ja beste alfiatea, ez? Bai hori da, bai. Gaztelu D6-kin, haber nora eramaten duen, igual dame beste. Eta nora eramaten duen bere erregina. Zeloko pegia galduta da. Batzutan zeiro ere jokatzen da estrukturatzeko, baina, azeko mehatxo bai badau. Beltzek, ez da? Beste jokaldi bat konsiderar duna Markelek hau da, ere bai. Zeatik, ez da sakrifizio bat, bai. Jan eskeo gu hemen nahi geha rekuperatzen, baina badeu, nahi badeu. Enrokia galdu, ez dakit jatea derrigortuta da. Supongo alko zulain jugada hola konbata, de sortzi. Baina, ya dama ez dakit ba. Ez que de sortzi... Ez que de sortzi lokura bada, hobeto men. Bai. Ematen du baietz. Zesire babesten ari ez, bai, sakeze honor, orduan. Eta, eske, jaten badek ere, jaten badek, bai, begira, interesante ematen dit, bai, gaztelu dez. Men, ez dakit jugatzen zaiten, porque janezkeo, beira, bakarrik, por tirar una idea, bakit ez dula funtzionatzen. Bai, incluso erregina gatik alfila eta alfila jantzak, zazpin, eta gaztelu de sortzi. Hor, jatama bota berdek. Bai, ideakoak. Bai. Jaten badu kriston peligrua. Ez dakit. Beste mehatxu bat hau da. Zazpin eta gero beste torriakin releba. Pentsatzen ez, manez ere, Josukin, denbora pentsatzen nahi da hor. Pero 2 minutu hori da, manez ere. Hori ere zen. Lehen behigatzen egon garena. Vale, de bostein. Claro, es que bada momentu bat pentsatzen. Eta bide lau. Ofia bide zelau, eta zaldia bidera ba. Eta hemen ari da pentsatzen pila bat, zema demora sekan, hemen 20 minutu pentsatzen. Vale, pues a ver, hau ere basan partida bat irekia zeona. Ostra. Bueno, guain de bosten jango dugu, Bai. Eta jatekotan igual zaldiak, ez da? Hori da zalantza, ez? Hori da zaldia. Pasek, nik uste nahiago detela zan jana. Ze, zaldegin janezkeo, supongo horrela, ez? Bai. Eta ez dakitu hain jugada hau. Eta, claro, zanei bezazpin jatean, eta... Claro, bezazpin janezkeo, pues... Da maldatu eta gero torre besortzi, no sé, Ez que, al fin zesei ere baseko, Ez aiet, xakekin, eta... Oain hau, zelzu. Bai, adibidez.
Bai, baina bai, pieza zianik ere jangabe, ez? Lio bat, baina... Ez que nik uste petxakin... Ja mehatxua dakat, mehatxua alfia. Jaten badia zua, eta gero hau. Bai. Orduan, ja saldiak ingeatzi hemen gehi guzta ezei. Baina, bueno, igual berdin ezei, no? Berdin, no? Bueno, hau dakat. Cosa que también la tenía con el alfil. Dama efeiru. Kentzen naiz, mehatxatuz mate, eta gero ja jartzen detorria ego. Wow, bai. Tiene mala pinta, Gasiko du txuriak. Nik uste. Biak dira onak nire ustez, ez? Biekin alda jan. Nik esaten egon saldiak lehenengo, alfilakin, ez? Baina gero aztertzen irutzen bila dira da onak. Bai. Bai. Ez ikokatu eskero tamen filu daukat, bai. Ez dugu ondo egin den. Bueno, hain nintzen bentsan, saldiakin jan. Eta hori ez ikokatu eskero tamen filu. Baina igual hau dago, Alare. Ja ez dago baterik ez. Jaki. Igual, ematen, tarde temprano, jaki. Bai. Tapatzen bali masaola, pues, a la descubierta y... Bai. Ematen du. Bai. Bueno, parte manixentzat. Jarriko du modulua, por curiosidad, vamos a darnos un gusto. Beltzak, Beltzak, Bueno, pues nada, fuera, ¿no? A ver, ¿qué ha pasado? Ostras. Vale. Gure variante beraten, saldi de bost. Dana begiratzen. Ez, hau guk jarri dugu, Vale. Hau da guk. Eta berak esaten di. Berak esateu, caballo por G7. Zago todavía. Bai. Pentsa horitek moduluak egin, Casi no zago, ba? Ese TikTok de rezecho. Guztia, hain azkarra. Osa, bera ja, bai, aldatza dijo. Vale. Hau pitatzen behar. Begia. Nik uste sartu ingokela, hau. Bestik etzekan, nahiz aukero gehau, sartu inberdik. Alto nahiek ikusi du, nanfil hori. Bai. Es que zaila da hori guztia. Pero bueno, igual ves que con las otras pierdes y dices, hago esta. Porque ya que bestia que se ateken balillo por descarte, alikatea. Men partida... Irekia, bai. Guantan... Sin nada dicho, oso simétrico berdinduta. Baina, con todo por jugarse. Vale. A ver, Zuaitz, hau ikusten egina noen dela gutxi arte. Bai. Gazte dute 6 atekin duen, hori da. A ver, Aimar, aspaldiz teula ikusi. Vale. Bai, enrokatu dira luzera, Bai, hau... Bai. Hau, aizean liatzen bestiakin, porque onda estruktura berdina. Bai, azkenean bukatutan... Claro, guain jakin jatia... Ez dakit ezote zan izan grosua sal... Bai, ez. Jakin jatia esan normalena. Irekin duzu, tabi. Deseko debilidade geratzen zebin sartzen da. Claro, ezin da sartu. Momentuz ezin da sartu. Bueno, aldu egin ze... Bai. Zeiru bat. Bueno. Bueno, Erren horrek pixkatotza pasako gaur. Manta hauek... Ez diego ez diego. Nosan besta lapineko hori... Bai, zan hau du. Hau, ez? Zan hau, garbizuna, ez? Hori da. Begira. Como avanzao esto. Ostra. H-Boss ikusi deu, hemen zeiru, eta hemen haber zindun F-Bost, mira, refi F-sortzi, horrela soluzionatu den problema. Hori eginen pixka galdetzen, ez? Nola zatzen horregian problema? Kenefe lau jarri zaio netzatzen, hori da. Ze ondo. Hori F-Bost ez dibaro, Kasilla galtzen dira uzaldian txan.
Ze ondo. Vale, pues beltza momentu erregian problema soluzionatzen. Gustatzen zait zaldi F5 oin, bai, gustatzen zait. Zeratik, azkenean, claro, kolumna, gazteloa dago ere, kolumnan ordonoin, mehatzatzen dugu jatea ere, eta txuriak aktibatu egiten nire dama behiru, bezazpikutzen, Bai. beltzak ere horrenik, Badaka peligroa asko. Bai, ondino, erregi jokatuta berdi erditzuan, baina... A ver, hau? Mira, indiote, a ver, mira, ez diote F5. Baina... Indiote saldia T6. Bai. Eta baina, hori da, oso, azierrek ere, behiak, doblatza baino, begira, zakin, ze ondo iruko... Bai. Ematen du, enrokatu balitz, ez duke nukiko saldi eta orain, begira, jaten badiote, eta ez du, goirik doblatzen ez zer, hor txekatu da, delaukoan, solido, geratu da solido. Bai. Denboran nire ondo daz biak, azierren... Beste partia bat oso interesgarria usko dugu hemen. Nik uste hemen ikusten da esperientzia, saldi F bateko moduko jokan, zaten nek, enrokatzea, ematen du. Baina, geratu zeik, eta F-ko proibiako, baina hori egin ordez, patxadaz, F bat, Mate dut denbora azkiala gastatzen asko, baina eski beltzak ere bai gastau du saldi honekin, hiru, lau. Eta beltzak ere, esan zein ere plana. Zago esaten gendu, gaztelu zazpiko puntua ere hor, zagoela ahul, ez? Bai. Gerek ez dauka ahul da de hola nabarmeni. Eta beltzak hau batea berdu guain dike bai. Hori da. Que ez dakatea. Hori da. Orduan, bueno. Bai. Ez itxura hona dauka azkerako. Eusten eta, Patxi sartu da ona. Itxira, lengora. Eta oain hasi da pentsatzen, ez? Bai. Oain hasi da pentsatzen. Onarte zauken aztertuta. Hemen erikek esaten zuen D3 bai. Bai, D3 gustatzen zitzaigun, bete egiteko D3, porque egian egiten bai dute D3. Bai, alfila ere geratzen atera gabe hor. Hau papi, hemen jarri zigutek. Pai, larre, zemoz, mira, hemen, ez diagola, kaso ikiten. Mikel Larri. Mikel. Bi edo hiru, deitzu lagunari. Bai, Mikel. Eta sartzeko esan. Kalitatea pixka regulintxi. Zekit. Gaizki entzutek, Mikel. Imagena, bai, eski, a ber, iluminazioa oso txarra. Igual ez argitasun, claro, hemengo lamparak igual claro, nire ikusten den argitasun, bai. Gaizki ikusi. Osa, ahotza ze muzik ahotza, porque ahotzare begiratu. Begiratu WhatsApp. Mobila bidareko ziren. Bidari dezu, pertsonalera bestera. Ez que igual nik atzo behiragunean eta atzutan oso gaizkintzutu. Baina nik uste interneta guala, moia oso urruti sekaten. Zezaten dut, irudia, Mikel, kalitan txarra, nik ez diat ikusi, audio oso ona. Audio oso ona. Baina imagina oso txarra. Nik usteat Mikel hori, eske hori dek, señalia dek, eske hemen etxek hau kriston kobertura ona, eske nian horiek asuntua, Mikel, que poco podemos hacer de eso, o sea, o encontrado una que bai telefonoa pizkatu nitxekala, porque eski internet ez dekiristen ona. Wi-Fi-a, orduan mobiletik sekat jarrita. Mikel, egin behar duguna da, pues bai. Ez mina euskeraz, lando behar dugu zer, nila berotu nok. Bueno, behintzat, bizak, nik ere jabak egiten. Ez eta, bueno, nik uste, erik ebe, saldu duela bide bat, hau egin behar duguna. A ber, gure gazteak eta
Zakizalei aukera eman behar diegula streamingak egiteko eta zesanik ez Euskal Herriko eta dagoen bezala antolatu tamen legazpina ino hain leku txukuna eurak jokalariape zatu bat ere euskuntza eta zeak gainera Zatik, hoy no es ondo. Y ahora me dicen que no es estable. Es que izandek mobila aldau diatelako toki, zuen gertuatu diat gehiago, eta guain... Mobiletik ari da hartzen. Pues sí, pues liadilla. Este como ya hacen señal. Bueno, pues ikasten nahi geha pixkanaka. Ikasten nahi geha pixkanaka. Lik dakik hainbeste informatikaz sozien marko dugu, hola, aplikazio bat ingo ditu. Baina, bueno, egia esan, oso parte interesgarriak ez, bira, Imanol bera ere, Aimar eta 6 minutu, Ya denbora gutxi falta zaioke. Ordu beteko dimentzia dauka, Feita la posición, Gehatu da txuria pieza oso hon bat, eta hau oso pieza txarra. Zeira, indat, bai. Gauza hon bakarra posizio honi buruz, Imanolentzako da, que bueno, Zaldia eta Alfia dira las piezas menos importantes, o sea, nahet esan. Dama, torria, erregia, asko ze pieza indartxu dira, bueno. Osa, nahet esan, okerro izango zala eukitzia dama txar bat, o errege txar bat, o torre txar bat, alfil txar bat. Eta, baina, txuriek ez daukate hor kontrara sondirik, oso jogarrez ikusten dut, batxelau eta G5. Hor, erregia hemen balin badago, zu izan duzun plana ez da bat ere txarra. Eta eskura daukate txuriek, hori G4, H4 ere, eta gaztelokin babestu, eta gorantza, eta nik uste hor, G5 jokatzen dugunean, H4 eta G4, eta G5 jokatuta apurtu behar dugula nun baiten. Eta beltzeko ostera, begira, baukat dama eta gaztelua zezuta bien, baina mehatxu garbirik ez dago, zebi, hor zeiru jokatuta, neiz da gero, behar demagun, Alfilaren lotuta dago, beltza, orduan FS-eko mehatxoagatik. Gazteloare lotuta dago ez hortzian, Alfila babestu behar du, orduan, txuriek hor oso erosi ikusten ditu nik. Bai, nik ere bai, egia esan. Hor begira, Markelia ordu beteko aldea daukazu aitzek, Bai, asko da pentsatzen. A ver, zein du aldatu, Zelan aldatu du eta zelan... Ez da, nik, ez da torre ona, ez da Zaldilla, Aldatu du eta zelan jandu. Ja, baina orain eroitzen zaio hau, Ze pentsatu du horren aurka. Agian badago taktika bat, Porque jugada honekin, guain nola defenditzezu Zaldilla? Bueno, Zaldi G6 edo nona... Zaldilla G6. Desazpinen ez non utzi nahi. Igual orduan hau dator, ¿no? Esan deguna leno. Bai. Eta guain nahi ez honen aurka ez dakit jugada hau dago. Ja. Porque egiten badezu hau egin dezaket. Bai. Egiten badezu hau, honekin lan nahi sartu. A ver, son jugadas que ari naiz esaten, pues esati arren, baina... Ez baina... Dakit. Bueno, zuaitz pentsatzen, ea jaten duen peoi hori, ez? Ia ordu beteko aldia, Minutu asko dira, Bai. Bai. Vale. A ver, Josu, beira, jolaztu dute pixka. Egin du Alfia G6. Oso ondo, Josu. Bilatu du, Eta besteak ez du egin torre bat. Bai. Oi! Bai, azkenean por descarte, ikusiko zuen besteak ez zutela balio. Ez que gaztelu oso bat jandio. Orduan, karo, ja, zebiko, abateko Zaldia, eta demost, karo. Orain txebertan da, kalidade bat eta peoi bat, baina denbora. Josun alde. Eta denbora ere, bai. Eta lehen -2ko aldea ematen ziren, bat 7 uste. Bai, eta orain gehiago emango joan ikusten. Bi puntu. Hori da, ematen dut beltzak, baina eske batean jandute, garbi eta garbi gaztelo orduan, oin beltzak, bestu dira, egia da demosten
jandutela pieza bat, eta baina abateko zaldia atera ingo da, astiro. Hombre, badauka gaztelunde bat ere badauka oraindik txurie badaukate, eta ematen du, bueno, baina den laura saltzen du nire zaldia ere, ez da? Bueno, oain agian zaldia zebi eta hor guk torrede bat, ez? Eta zaldia harrapatuta dago oraindik hor. Ez dauka leku Bai, honik. egia esan bai. Ja, ez da inerreixa, ez? Ez Ez da inerreixa, ez da como que oaindik ezin da esan beltza irazita honik, ze ez ditu atera piezak. Eta txuriak dena daka jokoan. Orduan, bueno... Hor -2 bat badu da... Bai, pelusera lortuko duelako. Dorrea jandu garbi, eta ez dauka honako mehatxu garbirik. Txuriek ez daukate... Hori kokatuta dauka pieza guztiek egia da, baina... Bai, oain jugada batzuk euki berditu kontu handiz ibili berdiana Josu, eta lortzen badu hortik eskapatzea, pues, irabazi erko luke, kalidadia da peba gehiokin, pues partida ona Josu, etzun ematen erreixa, etzun ematen bat erreixa, bale. Begira, B-lau jokatu dio ere, claro, metxatu dio H6-ekin, eta B-lau jokatu dio. Bai, hor ere ikusten da, azkenean Francisco Marquinezek ere piezak, bueno, biak daukateia piezak neko desarrollauta, eta baina, bueno, pizkat ematen du, alaukin ero, pizkat, expansioa bilatzen duela, edo, bueno, gaztelude bat ere badauka, gero, alfiak enutan, bueno, baina, alfi hori normaitea eraman martu du, pentsatu hartu du, igual, F6 jan behar duen edo ez, ematen du ez, igual alfile irura edo eraman marko du, edo erregina inketzen duenean, ez da egite, erregina horrek ere, norantza joaten da noinez, Bai, a ber, oain momentuz, damantzat topatu berdukazia, ez? Bai, hori da. Ez dakit zesazpi edo azein, hor dakako oska. Vale. A ber, hau, bueno, jarraitzen du... Bai, Markelek eta... Pixkanaka. Markel, a ber. Zuaitz dabil pentsatzen ea jaten duen peoia, ala ez? Eta Oierre... Oierre espaldi ez dugu ikusi. A ber. Begira, Oierrek, ikusi du plan hori, begira. Daman desazpi, eta saldi desazpi. Aldiz jarri du alfia hemen. Hori da. Enei, ez zait iruditzen txarra. Porque zaldi honek bazun ruta bat. Baita. Non, iristen danean efe bostea argita garbi zaldia baina hoia da. Enrokatzen molen bagara, ibarra jan egiten dugu ere. Ez, bestela utziko genioke, zaldi ebi, zaldi gehiru, eta igual, orain, txuria enrokatu balira, hori da, hor, igual, harrapak, ez du pentsatu hori, oraindik, eta joan da beste planera, orain, gazteluak prestatu ditu besteak, ni hor, gustatzen zaite zaldi ebi adibidez, baina, bueno... Ja, berriro klabatu da, bai, nahi gustatzen zitzaren ere. Eta orain ja egin du zaldi de sortzi. Zergatik uste ez duela hain jugada hau, ez? Bai. Hain normala... Bai. Oske, hor... Ze hor, kontuatzen baldin bagara, ja, gero, zeiru jokatzen dugu, eta ja, beltzen alfil hori, ez aspira joan barra bai edo bai. Eta ze, ja... Eta no sé si me convence mucho. Hori da. Baina ostera, bueno, hor daman ezazpi, eta zaldi esortzeko plana ikusi du. Zaldi atxela. Ikusi du, ezeiko egin bar duela. Hori da, plan hori ikusi du Oierre. Eta orduan, bueno, hori esan, zaldi hori oso ondo kokatu da hor. Ne gustatzen zen. Egia da, zaldi F5 badatorrela. Zurrombi 8 hori badator, zaldi F5, dama gehiru F6 nigutzen, eta ematen du horrein. Oain nahi zaldia ezeik dama gelau, ez? Claro, eta baina den lau da aurgunea, Eta incluso egon daitezke taktiko jokaldi batzuk. Bai, adiez jugada honekin. Hori da, horako jokalditxuak, ez? Azkenean, saldi den lau, ero bezei prestatzen. Bai, edo hau. Hori da. Eta saldi den lau, mehatxatu. Bai, guztatzen. Eta harrapatzen baldin bada, alfil bezei eta erregin. Bai, paseke egiten du hau, baina jugada hau, bueno, agian gero algea reziklaba mendi. Bai, baina hori alfil bezei daukat. Alfia bezei, ja. Gela honik utzen. Pasa que,
Ez dakite, Eta ez ote dan, osea, guau da gero, Mantzuegia, igual, edo? es que, hau, Bai. defenditzet, bueno, es que G6 ez dut mehatxatzen ezer, Ez, kenduko nitzake ni, seguramente, ez dakit. bai. Bai, alfin dela hori badau, maneukan, erregi etxiz, dela hori gatzen dek, Osa hor, alfin bezekin hori da, hor saldi ebi igual. Ba, hau jateu. Bai. Claro. Hori da. Claro, inber dugu aurrena hau ere. Bai, ados. Aurrena hau ere, inber. Bai. Bueno, pues, Bai, erregin ari da. que horrek ematen dit beldurra jugada hau. Bai. Horregatik ere, kenduna. Bai, F aspirako tarte hori, bai. Ez dakitze esan. A ver, hoy de kapale keitio burra. A ver, guasemak ikuste, a ver, que dice la gente. Oain jaueto. Oain oso ondo, oain jendea asko itziten. Moia kobertura ona da ontokin baten jarri zueri. Pablo Ja, Arrondo. etziok. Zein da, Pablo, txekin ordan, Pablo. Erik ekin da ona, Asier, Pablo Arrondo, haudek el rey del Twitch. El rey del Twitch. Nongotarra da hori? Zauztarra. Zauztarra. Gu prez euskarako xake streameraren alde. Hori, baina euskalduni euskaraz analizatzea eskatu. Bai, a ver, Mikel, atzo ontzinaten euskeran asuntu egin. Nik etzin nitxekian, azkenian jende asko ere bai etzekik ere euskeraz. Baina atzo ikusi genian mundu guztia iguala euskalduna eta ez ditu jende asko. Euskera zingo ja, ulertze, ez dube... Eta hori, gero etortzen balima norbait atzo alde zorretzela, bale, baina nik esango ziot, baina gero jandiare bai bakik, pues euskera ez dian nahi. Printzipioz, askatasunakin, baina bai, nahi dikenak euskeraz, hobeto, bai, ados. Bai, eta gero esan du bere parkuz etorriko dela nire ordez. Karo, Mirian euskera, zer ez daki. Erdezingo du. Baina nik uste, elebiduna bai, hori da, hori da. Zertu barraela euskera sustatzen be bai, eta... Hori da. Bueno, ez da nire gaitasunik gero, baita tartekatu eta... Bai, atzo gazteleraz, bai. Zerik ez da ona. Tarjeta hori alexei. Txartel hori abarkatu. Zola santita unairen partidan. Bueno, pues, ez zela ondo sentitzen unai. Miñakin segon eta hola. Hori da. Ha intentado jugar, baina eskenean demora asko xeita, pues, Miñakin eta hola, pues... Arnasa, bai. Bai, azkenen bi ronda... Pena bada, baina... Bai, pena da. Gogorra egiten zaio behai. Bai. Hainbeste ordu, holkiak inda. Zoran dutxea, eta goizo jeiki. Bai. Bueno, ni pizkat zantin performanceak pizkat bai harritutan egongoela, ez? Ia esan, goizean ere nego ondo ikidu partida txikikin, alainekin, baina gero alainek ja harrapatu dio, trukotxoa eta tablazak harrapatu dizkio eta bai, zantik oso ondo zeukan apertura eta bai, eta lehengonean pena izan zen ez, lehenko rondan astu akatz bat egin zuen, ia irabazita zeukanean eta bai, bere maiatik pizka bera. Ez que bak izan hemen mundu guztia da kriston fuertia, orduan. Bai. Ezintzea ez da despista, porque nahiz da izan zanti, ba... Hori da. Begira horre... Dena diago, gora. Trukotxoa ikusi diatuntxe, Markelen... Begira, bakendu da, Oierrenean, kentzen baldin bada, eta horren segertatzen da zaldik izazmi. Bueno... Ez que hausan gure variantia, bale. Ez izaten nuen... Horrela dago. Horrela dago. Zaten gendu, saldi F5 erregatxe sortzi, eta orain saldi G6. Baina, claro, saldi G6 zina saldiak narrapatu, erregin egaten diat. Baina, saldi hori daukak, aztelu sortzi daukak, ez da? Barkatu gaude. Bai, niko izan. A ver, intxoin. Porque hemen, haiko gehan itzeiten, ez da gauza bat. Hori da, niko horrezaten nuen. Hau ja inda. Bai, hori izaten nuen. Saldi F5, ez? Oin beltzan txanda. Beltzan txanda da. Hau izaten genuen, klaro, erregatxe sortzi, izaten genuen, ez? Igual. Bai. Bueno, ez dakit. Bueno, edo hau, ez? Baita. Hau, porque honekin... Debosteko kasi importante izalik, ze gero gondaitek saldi F5 eta saldi D5. Zeratik, bueno, alfila dago, baina nire... Bai, taktika hau, ez? Taktika bikoitzak, ez? Azkenean... Bai. Bai, izango da tema bat, ez? Hor, azkenean ikusten dana, gaztelua F eta E
zutabetan daude, Gaztelu E3 eta G3 eta H3 etorko da. Baita, Ematen du, hor, ondo pentsau beharko da, inkluso, pentsatzen ari naiz, beltzek behar jokatu beharko dutela, Gaztelu esortzi eta Alfil F8. Hau da, babestu beharko, Alfil hau, defensarako erabil beharko dela behar bada. Arazoa horrekin ikustetena, que izango gero FPO-ja. Baita. Porque hor, ingo naiz bikoiztu, claro. No babestuko du FPO-ja, hori da. F6ko holdade hori, ezta? Hori da, F6-pin... Ezin da jarri hau, beste mogu batean, ikusteko, txatare bai. Ez que... Hauxe, ez da? Ezin dek. Ez que... Ezin diat ikusi, porque... Claro, nik hemen sartze banauk, ezin diat gero hemen dimoitu. Baina, bueno, jungo haituk txata behiratzen. Bi bentana jartzen baitu, bi lehio. Ja, baina, ez que oso txikia gauko. Beratzei lagun daudelako, eta beratzi ikusi dizkiator, nomaiten. Ja, a ver, sin más, tarteka jute haituk behiratzen, no? A ver, nik etxen nite maiat, pues, aldeat euki beste horrena, o hemen, o mobian, alde hau jarri, hori bai. A ver, guazmak irakurtzen Facebooktik eta ze, eta lekitxoko xaketa likida. Eta zera. Kiotxoko nerekin hau zina opena zoze hartzen, ni Pablo, zubi kolongun bianokin zeuden. Bai. Izen ganau gogoratzen. Zea, Iñaki, Leniz. Hori alaiz. Goizen katxondo partida bat izan du nahiek, ez da? Pablo, bagian, baina openean bertan ez nuen parte hartu. Markenek etxean Donostiko Openian, Donostiko Openian hori duen Iñaki Leniz, eta Iban Carmona, kolombiarra. Carmonak inbaten etorzen Becerra. Beste, da ura zian bi kolombiarrak, orduan, arekin egon ziena zen Iñaki Lenizen. Iñaki gaine egin zuen, txapelketa txukuna, igual aziko partida uste dut zeukara iraz eta tabla zein zula, baina oso gustura etorri zen, egia zen. Vale, pues hemen ya, hombre. Ezagutuko, bai, El rey, bueno, etxekit. El rey del Twitch. Facebooken laguna baituk. Horre, bueno, harina begiratzen, claro, saldi femos jokatzen baldin bat txurekin, mehatxatzen diate saldi H6 F6 sartzeko, ez? Azkenean... Datorre bai jugada. Hemen, egoten dira tontokeria asko da binez Gaztelu F6, ez? Gaztelu F6 zuzenean, bueno, lehenko beltza dira, ez? Baina, holako partida asko gertatzen da saldi F6 bat, ez? Eta gainera, egiratzeiz, hor bai eukibar dala ia pizkat kontrolatu egin da egoera hau, piezak azten dira sartzen hor, ez? Saldi F6 ematen du, Gaztelu utzi diator, ez? Baina... Niko, almen ondoz pentsatu beharko du benetan, oierrek nola defendatzen duen, ez? Nik uste, jokaldi hau behar eskua du. Bai, eta alfi aurkiko balu, alfi azpin, ez da, behar bada... Hau jan. Bai, hori da. Hau jan. Eta zaldi efemos etorko saio behar bada, Bai. Baina, igual, edo, zeirun jaten baldin badeu, zaldi hau bintzat ez da ja baluntza. Baina, hau hindu. Gustatzen, nik... Bai, ari da, piesekin... Gehiagitxo iten, ez? Betetzen. Ez que nik uste, oain zala erabakitzeko benetan zein godeu. Igual, bada oin behar da. Horako zehoze, pues zentruan kontraerazo bat, porque bestela bakarrik txuria jolazteu. Ez que hori aida gertatzen pixkat, bakarrik txuria aida jolazteu. Eta beltza... Bueno, itxoin. Zer iruditzen zaizu, igual, hau da bere ideia. Guainin eskio hau, pues hau. Ja. Bueno, baina zorreitzen gabiltza, ez? Jugada hau dator. Jaten badet saldia F6 bat, Bai, olakoak. Joder. Bai. Osea, zen D-bosteko zaldi hau, bai. C6 egin behar da ere, bai, momentua. Ez que hor, azkenean, pilatzen ari gara, baina, karo,
Aguantar el chaparrón, esatekena, hemen. Hay que aguantar el chaparrón como como sea. sea. Bai ekoa edozekoa, pom, jota gora eta hiru, pum, hor saiatu, bai ez? Osea, azkenean pentsa behar dute nola... Anitzen betatzen, ez da honez alfil, jeko alfilik, baina, klaro, adibidez, jesei, saldi, oin ezin dut, harrapautu daukat zaldia, baina jesei, saldi jeseak. Osea, batien bat, ari nahiz, sortu nahian anabaz bat hor, ez da nintzen, nolabait, zaldiak ere egin dezan funtzio bat, hor, defensa pentsatu behar da ere, azkenean... Problema ikuste diot horri H6 laukia, ez? Como, egiten badezu G6. Azkenean... Bai, beti da taldiak, zaldi beti godekela eta... Gero, azten dia sakrifizioak agertzen. Bai. Ez que, hoxe pentsatzen, ez, nondik... Eta hemen behar bada, perfecto, defendatzen berdiketa mango du, neko paretsu mango du. Aldea hondirik. Nik beldurra daka, nik ez denez. Igual izango dugu menos... Bueno, desventaja pa oyer, me huele y no quiero saber cuánta. Baina, bueno, hoi, batxori jokua ematen du neko, dinamikoa, ez da, gaztelua hiru edo gaztelua hiru, G2 eraman, ez da, pizkat, osaldi efebos bera zuzenian, ez? Pinta feuna la cosa. Bai, ez da lerreza izango defentsa bilatza hor, etorreko deneako bombardeo, bai. Eta hori, hainez ikusten askotan dama dagoela sobrekargauta. Defentsa peoionena eta hemendikan bere lana. Eta berak salto egiteko dokan aukera saldi zebost adibidez. Erregiak aldatzeko. Hori gertatu ezkeo saldia F5 dator. Claro. Eta hauain berriro saldia mugitu berdezu. Eta galdudek denbora. Bai. Osa, saldia hau gainera menos importantia da, porque defenditzeu hau... Oso. Bai. Ez, nahi non nolabait... Bai. Erregina aktibatu edo, CF zazpin bai ari da babeste. Argi da ona da, hori, behar dugu joku aktiboa eta lehen bailen hobe. Lehen bailen hobe, zoze joku aktiboa. Horrek esan duk ere, C5 jokatza bintzat delauko hortan sartzeko... Suizidio bada, bai, baina eske, jokua egiteko, Bestean, daun arriskoa da, norbera, lotuta pieza denak eraman ditu defentsara, eta txorien jokoa da, pla. Eske, adiez, jugada honekin. Demago. Bai. Guain, beltzak ez badu ezer egiten, nahi esan, nire ustez hagoin behar du. Ez badu ezer egiten, igual ja jokaldi hau dakat. Jake, eta bain hau. Jaten baiazu, bueno, jake, ya nahi bat tablas dakat. Osa, que ya no es buena señal. Ez dakit, olako ideiak, igual ez duzan nahi hori da nik onena, baina olako ideiak, bira, ya tablas gutxinez, osa, ya es mala señal. Ya es mala señal que el banco si quiere tablas. Orduan, bueno. Baiz, gaztero bidar zaldi eginda... Orduan hori erreka hoin behar du. A ver, es el desaten que sea una... Si te están metiendo esta. Que no vemos ni dos seguidas, macho. O sea, ezin da jan, porque da huero itzera. Bai, hori bai. Horreitxe, H8 gatu bat zan. Ez, nire muerre... Baina berdin, osa hau itizut berdin. Bai, gaztelo. Hori da nik lehen pentsatzen hori izena. Vale. Zalde bizazki ideia hori zan. Ezin zan da, ez aldeak ingaze, harrapauta zeolako erregina. Pentsatzen duen? Vale. Hor, errega H8 horretik ezaten duen. Vale. Hor, ematen duen, zalde efemos jokatu eskero, erregatxe sortzu jokatu behar dala, ze bestelan zalde jesazpi dator, eta galduta zalde. Hori da. Ez duen, ez dakit hori da. Osa, zein inberko genuen? Hoi zaldi efe sortzi, zaldi efemos jokatu eskero, jokatu behar da erregatxe sortzi. Hori da. Bai, erregatxe sortzi. Zeratik, zehoi zaldi jesazpi hariko,
mehatxatzen. Eta hori jaten badek, Gaztelua G8. G8. Bai, oain hau ingon. Hori da, hemen hago pizka lotuta. Haudek deserosua. Nahiko nukein hau, baina eske mate datorkit. Eta, egiten badeta hau defenditzeko, eske me van a dar mate sacrificando en H7. H-koan. Eske Gaztelua H7, Bai, hau badator. Eta da matximoz mate. Eta H hau inezkero, hau. Bai. Ez. Bueno, izango beha pixka eta usarteak eta jartze du modulua. Bueno, begiratu barko nukera, nola zeiten dugu hor. Nola, ze provokatu Badau dator. Eske oso gaizkik uste, asuntua. Eske, ira ematen du, bestela jokatu batek, dama, eske F6 babestuta daukak. Ba igual, dama C8 igual. Edo zin berdek. Igual hau. Baina esan dugu etzula balillo, no? Oin bai, oin gazte, ez du bali, oin erreginak hartzen diat. Oin jaten badek gaztelu, saldi F6 jaten badek, G6, erreginak jaten diat. Bai, hori bai. Igual hau xire. Igual hau. Igual aurrena jake. Eta bueno. Hau, uste leheno behiratzen egun gehala. Eta baina usean. Baina ez teguna ikusi da hau. Que hau klauta mora guzti. Baina, bueno. Jake. Jake dakat. Bueno. F6, igual, puede ser. Jugada bomba de F6. Es que nik uste, es que esperar a que me dan mate no es un plan. No es un plan. Eta erreginak G6 babestu bat du. Bai, tale. Ez zeon babesten ez. Zeon F6 gazteloak ion den, orduan. Gainera zeon lotuta, ez? Orduan, etxin ja, harinez begira, beste variantia, F6 gokatzen badek. Gaina... Ja jokatu bestiak, Torre eiru. Karo, ni plan hori ikusten diat, geirura, lasai, osea, zaiet, edo ontsi aprobetsatu behar da, nola, oina berri igual F6 batek, ez digute gokatu, oin baina metxatzen, hori geirura, atxeirura, nola joan eike. Ematen du geirura jungo dala, ez da? Gero saldi feboso ere jokatzeko, eta baina eske atxeirun ere ondo dago, gero... Baina oin beltzak, oin baiak egin behar, oin esperako galera bat izango litzateke okerrena. Eta hemen bai bilatu behar dugula, bueno, bentsat, damak izke, F6-kin nahi gustatzen zaidak, damak juten ala bentsat G6-da. Eta G6 daukagu gorra hulez, azkenean, Bai. Bale, oin F6 izaten dut, F6 jokatuta, oin adibes, gaztelu gero jokatzen digutela da, problema egiztauko hau, babestuta dauko dana, G6 elitzak izartuko, Saldi F5 ez da mehatxu bat. Nik F6 hon ikusten diat, oin adibidez, bai. Bai. Zoz egitearen, ez? Bai. Ez dakik jenteak zezaten duen partida hortaz, bueno, hoxe da holako hor pizkat pilpilian, ez? Gero, zein zan be, bai... Bueno, manez, haber nola dagoen... Manezena, ez? Bai, manezena, eta patxiren aperturako golpetxo hori, ez? Eta beste gauzat, aldiz baldin badezuen ez hemen idatzi, porque ni enitxok sartuta, hemen alde zuen idatzi ideia, oza... Hortan nago zari ditu, begira? Hau. Ez, 30 behiratzen litxe zen. Por eso, ya que 30 gauden hemen, aunque sea 30 behar dugu hemen ere, bai, 6 gauden. 6 gauden. Bai, besteok ere, esan zazu, zuen ideiak horre ikusten ari ginen, adizpatxi gai egon, etxeko ekarri digun receta, ez da? Bai, Patxi Moreno. Bai, Patxi Moreno na. Begira. Bai, nobedadea hemen izan da, hementxe, saldi de bostau. Hor ematen du pieza bat, ematen du lotxuriek, eta matxe. Eta hau dena behartua da, egon gara begiratzen lehen ere, hori da.
Begira, deiru. Deiru, bai. Oso ondo. Igual deiru bestela zetorren, Bai. Eta hori, zebik, hori oso ondo gazteluerik, zebiko babesa ematen du. Ze hori zaten zuen erik. Arazo nagusia txuriana hori da. Zebiko debilidade hori nola geratzen zan, ez? De Laura Peoia, orain ja mehatxatzen dute, dama de lau ere, txuriek, ordon. Bai. Babesten dute zebin be bai, baina nola arrabatak eta lehengo erreginak indan, hor ez da mehatxurik, momentuz, ordon, oin mehatxua da txurien. Bai, Baina, bueno, egia esan, alfil F6 edo guztate zeiten. Digamos beltzak, bueno, peiba gutxio daka, baina pixkat kompensazio bada. Azazteko peoian ematen du galtzen dela, ezta? Bai, baina, bueno, nik uste hori inezkeo, bueno, aparte, igual ya dama taskatze zaizu, no? Torrea sortzikin, ez dakazu kasi juteko, no? Bai, baita, baina, incluso hori izbalitz ere, como, bueno, ya peiba jandeu, guain igual hobeto, bukatuko dugu desarroioa, baina, claro, alfia bateatzeko ere arazoa dakazu. Nora dikoa, ezta? Estindo batea, ez que honea bali magatoz, zebin esartz. Bai, guztiz. Orduan, bueno, beltzak peoiaren truke badaka zehose. Bai, egia esan, begira, peoi baten aldea dago, baina ondo utzi dio, Bai, ondo utzi dio. Eta ez da erreixa, porque psikologikoki, hostia, te vienes abajo, Bai, eta begira, ordu beteko aldea zehon, eta ja berdindu dira orduak, denborak, Hau da, arrainina, bai, ekosistema hori da. Más o menos hemen dikindua zen. Hori da, hori zen. Hemen lagadegu, eta hemen dama 3 nien nintzen pentsatzen. Eta iruditzen zitzaan, dama 3 aurka, pues jugada kritikoa dala saldia B5, porque si no, sí que me parecía muy buena dama 3. Saldia de bat. Claro, bebi jaten dik bestela. Ja, baina, bueno, guk ere jaten genuen hemen, ez dakit, no sé. Guk ere igual hemen, ez dakit, como, vale, saldia de bat. Zerako, arriskoak hartzen ari dan txikire hemen, bai, abaz dago oso indartsua da. Azkenean abazek, oin, saldi egiru dauka, F5 ere, ega da, bueno, saldi esazpik ere, hori da. Horian nintzen pentsatzen ontxe, baina, aiba, edarra. Eso gertatzea. Claro, hemen sartzen du saldi bat, wow. Edarra, totaldia. Asko gustatu zaiak hori. Begira, nola piezekin, zelan nik hau da, eta piezekin, pieza bat dauka gehiago, baina... Bueno, nire ustez pieza bat gehiago daka txuriak, porque pieza hau dago... Bai, ez dugu okatzen. Jolaztu gabe, momentuz, claro. Ateratzen badu beltza... Zerako estrategikoa, Bai, oso polita, oso sakrifizio polita. Hori ere saldi dezi dauka, Dazkan, mila gauza, hau ere bai, eta gero ona. Bai, edo saldi, zuzenean da saldi dezi. Bai, zuzenean hau, pia bat. Gaztelu bezazpi dauka. Pia bat daukera, bai. Hemen txiki gaur, sufrituko du hasi. Bai, begira. Vale, baina, bueno, egin dezakegu torre C bat, eta jarraitze dugu mehatxatzen dena. Modulua piztu, alerta kramik. Nune hongoek alerta kramik. Kramik aberdi gaitik esaten dute, nire asko ustetan zait, kramik zalea ikararen, naiz? Eta ez dakit alerta kramik, ez dakit... Norbaiten modulua. Vale. C2, pues Oyer busca juego. Y no solo busca juego. Vamos a vender aquí un poco la moto. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí si te sacrifico la dama como mandan los cánones? A ver, ¿qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? Hoy dama de bat. A ver. Dama de bat. Dama de bat, pues ahora pierde usted la torre. Vale, bueno, vale. ¿Está aquí? Bai. A ver, pieza oso aktiboak gainera, alfiz de bat mehatxatzen da gero kabrito horrek. Nik RH bat jogatzen baina RH bat ere, pentsatzen zaugu bat edarra daukakenik. RH bat egite bat zu, gero? Bai, alfiz de bat hori ikusi diat. Hau egin marko zu, Asko ustutzen. Hau egin berko bat zu. Eta bain nau... ¿Y qué pasa aquí? A ver, chavales, comentadme, ¿esta posición qué? Ostras.
Arrapazak, Jaque, venga. Bueno, Vale, esto es vale. un recital. También, kontuz. Bueno, yo qué sé, lío Bai, pizkat, bai. baina ondo iruditzen zait. Si Bai. oierrez bazun egiten, igual ez da ona. Baina oierrek ez bauzo zeo egiten, va a perder, Ze le van a dar mate. Orduan, hay que buscar lío. Oin Cebos, daukakena, oso ondo, venga. oinxok, Vamos ahí. oin ja jokatzen den Salde Febos, begira, Salde Febos. Sale febos, ¿no? Erregatxe sortzi, bai edo. Itxoin. Ez que desei sartzen hau bestelan, Vale. Ezeinan sartu nahi diat ere. Nik bostasuna zeirak... Baina honekin orain oso indartsua da. Bai, horretik... Bai, eta oin efen igual hori dek. Bai, osea, harina pizkat... Itxoin, eso, bueno. Astra. Se acabó lo que se daba. A ver. Ez que, tapoia egiten ari nau, desein, ulertzen dut. Claro, Salde Febos... Pues orduan ezin dizute egin hau, porque hau dator. Baina, Salde... Hau. Hoxe. Besteik ez dut ikusten. Eta enpat egiten baina Salde Jezazpi? Tela marinera, Dama emango dizut. Vale. Dama emango dizut, eta guain hau jan. Vale, eta oin Salde de bost? Bai, pinta muy mal. Bueno. Bai, aquí estoy pincheteando ya. O sea... Bai. A ver. Joder. Igual hain behar eta aurren hau. Bueno, igual torriak inanda jan. Bai, ez. Edo, erik ez diat jaten... Ez, egiten diat gaztelo geiru. Ja. Bai. Ik dela... Osa, hemen izate ez du hau. Nik ikusten diaten deseko utzunik. Beira, barkatu. Jolastu dute saldiari. Beira. Vale. Ez dik ikusi... Bueno, ez dakit ze ikusiko zuen. Como... Ez dakit gure analiziare oso... A ver, igual simplemente esan du, no quiero líos, ¿no? Bai, ez que... Oain... Salde Febosta una matezu. Zer gertatzen da jate balen bai. Claro, ez que orain... Oain hau dator, no? Bai, claro, prestatzen eniz pizkator. Baina oin ez da metxatzen ezer, momentuz. Salde Febostekin pizkat bai. Igual gaztelo F-irukin, igual bai. Bai, claro, momentu behar. Gesei ez hori. GSI-ekin azkenian zaldi bat edo sartuko, debilitatzen aiz. Es algo que no queremos hacer. Si no nos queda más remedio, Zaldi hori behitza da, mantetze. Bueno, es que berdin dator. Bueno, claro, bai. Bai, eta hone ze albidetzen dik, bai, igual azten naukitaz eta atxeko kolumna guten nau. Claro. Oain ya damak F6 astuz dezu jaitea. Sartzi zutamen pieza bat, ya. Bai, Gero beste hau lezio bat hau da, me pongo aquí. Bai, Gu behar dugu, beltzan reazioa, en todo caso, hau izango da. Hori bai. Oain ere bai ezin da lain, baina en todo caso, porque gero damakin irikita gatz zaiguk. Baina, saldi ebi. Igual zaldi hori kentzeko? Oierren zaldi hori kentzeko? Baina oierren zaldiak, karo. Zaldian ekartzen bai. Bai, baina dama erortzen zaiok. Bai, ez, baina oierrekan zaldi ondo zeukek. Bale, igual egilekek F laura eta H bostera joan. Defizita saldo, bai. Osea, plana izatea zaldi ebi, zaldi F lau, zaldi H bost. F6ko puntura joateko, bai. Vale, gau idea bat okurritu zaitu hain. Eta da, hau. Hona etortzean ian, pues igual defenditzen bukatuko eta H6-en, igual. Vale, baina, zaldi F-bosten dau, karo... A ver, yo que sé. Jaten baiz gero torre G8 eta...
Eta oinite madiat... O bueno, alfia H6 ez dut guztiz beharrezkoa. Ez. Hor utzi dezaket, simplemente saldiai jana dizateko. Eta jokatu zakez. Jokatu zakoin gaztelo atxeiru. Oain. Oain saldia feo, oain beltzan txanda da. Ez dakit alfia H6. Claro. Ez que oin beltzen txanda baldin bada, ez que bestean gaztelo saldi jesazpi amenazatzen diat ere ez. Ze izine jan... Bai, horregatik torre jesortzi, ez? Edo alfia H6. Bai, eta oin gaztelo atxeiru. Guztetzen niri. Osa, eta zeharin nau. Gai, hau mehatxatzen. Bai, hori amenazatzen bizkat, da ide, bueno, horrein oin alfila daukek, gero, claro, tapatzen zea. Ez que jugada hau gusta zait, Ja. Jugada hau oso importante irutze zait, Oso importante irutze zait jugada hau. Ja, babesteko... Ez que asko lagunduko, talfia etxan... Asko lagunduko. Resilatzioa, horretik zaten dut, pero, ez aspira... Igual alde bujarri bai hemen. Ere bai. Fia debi oso jugada importantea, nik uste nik. Bai, eta FSek nolabait, igual babesten ere bera, ez da? Ez que behar dugu pieza hau ere bai. Defensan, eta gaina hartuko itumen kriston kasi importantiak, F-la hau, que saldiantzako ruta da, G-bost, ere bai oso kasi importantia da, H6, G-zazpi defenditzeko. Bai. Incluso F6 te badeu, ez dakit, G-bosten ere algea jarri. Ez, moitu du? Jarri du? Ez. No me digas que sí, no me digas eso. No, tío, esto es mala. Bueno, hoy gaztelo gehiru... A ver, es que bestia echan una eres, porque torre de ilusión, ¿no? Eso, jokatzen batek, gaztelo gehiru jokatzen batek, ikizaten duan ideia guanoin, alfil debi, ez? A ver, hori, oitxe, albada. Albada, lo que pasa es que guain ezin da. Oina saldi febos. Es que ez du maten denbora, porque hau dator, ya. Ja. A ver, C6. Bai, es que, oin jaki guztitan, baina, es que, claro, iteitau, jan, jaki, torriak inaldet jan. Ez, utzizak hori. Begira, beste jokale bat zeukiat. Saldi den lau zeukiat ere. Hemen, oain hau. Bai. Eta zean nola esatzen dejaten molde madiak saldi H6 eta erregin egaten diat. Bai. Osa, Ostras, barkao. A ver. Bai. Osa, torre geiru, ez? Bai. Jan, torre geiru. Oin alfil debi esaten genian. Baina oin saldi dela oso... Bai, oin... Eta saldi dela mehetzatzen egin nauk, Baita ere. Oin esaten genian, F6, oin saldi dela hau. Bali sozidak, zaitik, zezine jan. Ezin diat jan. Ezin diat jan, baina igual hau, A ver, movimendu gehiago dakagu. Egin du C bider eta saldia bider. Bai, gutxe ere, klabotazio. Vale, a ver, eta zer bertatzea jugada honekin? Bai, hori da, pan. Bai. Baina un saldi F5 beba zaukek, ez? Bai. Barkoa. Bale, eta hori gazte bat txeiru. Gain? Bai, ez. Txin gazte bat txeiru edo bestela... A ver, etxene, pom. Chungo pastel. Te doy noticias, por módulo. Bai, modulo zartu dek? Galdutaziok. Ero iraz eta bera. 0-0. 0 bat, ondo. Este es el 0-0 más engañoso del mundo. Bai, baina... Horrek esan nahi diken adek, que el blanco tiene un ataque de la hostia, pero si hoy él juega perfecto, está igualado. No, es un poco la traducción. Abro nola defendatzen duen. Zoin zeukau, txein india honarek, saldi dela, hortxe haudek, ez? Hortxe haudek. Sandilla.
Parisak nahi diat ikusi Aimar Biderrau, saldia biderdelau. Aimarren ikusi nahi diat, Aimar Vale, guasmak Aimarrekin. Ze bat hori da. Esaten genuen erasoa ez, baina ez du prestatu adibidez gela batxela baizik eta... Bidetik geratu da. Pixkat, ez? Ez da iritsi bukatzea plan hori. Nik jarrituko nuke planarekin, Bueno, a ver, erregia erasotzeko baldin bada, bai, gustatzen zait. Baina imaginau erregia honea juteala. Baina ez da plan bat gustatzen zaidana, porque ari naiz kentzen gero alfia ere alda sartu jokuan. Osa, erregia atakatzeko baldin bada, bai. Gustatzen zait. Igual dama hemen jarri, ez eskapatzeko erregia. Hau gero zago jolako. Ez ondo, katramilatu da nor. Beltzak, Jo, Kasilla beltzetatik ere zineik joan, ze berak ere joko eroso dauka. Ez beltzetan ditzen, igual dama giro, dama atxelau, baina ez daukat ere... Nik atxelau, bai, kolumna hori irik ingunuk eta alba da F6 neure ganatu. Alba, F6 neure ganatzen baldin badet, gero beti daukat zaldi esazpi bai edo dama F5 ere. Nik uste posizio hontan, como bide asko dazkala, no? Txuriak. Ose, aukera asko dazka irabazteko. Hau bai izan alda plan bat. Beste bat simplemente, pues, aldatu pieza batzuk, damak. Bai, igual dama de hiru. Damak aldatu, pues, ya zure erregia ondoteko. Bai, eta gero, pues, doblamen, eta pixkanaka jun. Kontua da, gero dorrekin polasteko, igual, ez duela eukiko plan erreza, ez da, igual, desein sartu nahi diat, igual ez, deseko debilidade ikusten dut, orduan ematen du honek gazteloak, hemen triplikatuko banitu honen birurok, bai daukadala desein ez daukadala babesik, ze alfile zazpiz dio balio, orduan deseko puntura behar bada ez, joan zehatzera, edo, hoi behar bidez, saldia kendu eta doblao, no? Saldia hori da, Gaztelu... Saldia eiru, ero gaztelu, lehenengo gaztelu. Lehenengo gaztelu. Bazken, kentze bat esu hau, gero itezunean hau, jaten du. Ja, baita. Orduan, aurrena bota, bueno, bazke ez zezuta bengatzen bada, jarraitzen zu ezin dezuta jaten. Baina, bueno, zugalau. Bai, eta triplikatu. Hombre, bera ere zegetuko da behar da, gaztelua triplikatu. Ja, alfile zazpirukiko du. Bai, baina igual, ja eramaten ditu nian piezak honen defensara, orduan da momentu hona zure plana egiteko. Ahora que ya te has extraído, guk nola toki gehiago bakagun azkarrago pasatzen gara. Toki batetik bestea, tablerotik. Orduan igual aurrena dena lotu. Ni saldi demostazko gustatzen zera. Bai. F6 ikutzea, Bai. Asko. Bai, nik uste irabaziko dula Aimarrek, Bai, nik uste, bai. Hori da, hori duzula eta... Alex, jarraitzen duen... Beira plan hori. Tristea, baina... Hostia, eske dama... Bai, tristetxoa, Oso tristea, baina, bueno, pues, peón de más, oye. Por un peón... Hori zaten dejo, eske... Eske guainite izutea... Ja, baina... Hoi bai... Azazpiko... Peoia, bueno, jangarriziok... Hoi, gaztelu bat jokatu behar ez? Dama zeiru jokatzen bain zuten gaztelu zeiru, gaztelu bat, mehatxatzen pizkat alfil bebi bai, baina eta den lan jatea bai, gero ez, baina... Hor mehatxo dakana ikusten nahi izena da, azkenean, ez hortziko kasilla ere importantea, patxirena dala, ez da? Azkenean, alfile irukin gaztelu doblatzen ditu, bai, ez hortzeko... Oso importantia esan, porque bestela zure lehen filare bai haula... Hori. Eta hori, alfila iru, gaztelua batera eramaten dek, ez hortzi puntuan eriadek. Osa, jazinik beltza jokatu gaztelu ez hortzi. Bai, adiez, hau inezkeo, gero torria egin alizateko, ez? Bai, izolik, Baina, bueno, bai. Motela da, azkenean ordurako jaingo dezu hau, eta ja ez da mate. Beiru, bale? Oierren jokatu du, eta indu alfia C5. Hori da variantea. Onartu iritsi egin. Modulua guztut G6-en bizala ematen, baina, a ver.
Zoin ematen du, zaldi F5 ematen du isa bakarra, ez? Bai. Ero zeiru jokatzen dek, igual ere, zeiru. Bueno, baina zeiru... Baina nik zaldia gustatzen zeirak, Eske zeiru, a ver, zeiru behiratu erdezua argi hau. Bai. Porque jate baizu, nire oiteta hau, hau rekuperatzea nua. Ja, baita. No sé, a ver. Ja, Es un sacrificio de dama, Bertso da, bai. Behiratu behar da, ez du zan nahi hona dani. Joder. Eske jokatu behar dek zozur, ez? Eta eske, zaldi F5? Edo Behiro, bezeiru indiote. Eta sartuari hor, bere pinel hortan. Bueno, nik uste igual, oain dala momentu daiteko F6, ja. No sé. Eski izateko noin zaldi de lau. Ez, baina hori... Ez dakite. Eta zaldi de lau. Hori da inventos míos, que no. A ver, bueno, guazen behiratzea, baina... Ez ez sinisten. Hori da. Ez eta asko sinisten, onta. Baina, bueno... Hortzeko gatu da gazte. Ba, ez que adiez hau. Ja. Uno hau egin dezaket. Bai, hori da. A ver, torre hau galdu ingo ezu hori, argi baina. Bai. Eta dobletea dator, bestelan. Zaldiakin. Interesante, behiratu behar dezu, baina ez dut asko sinisten egia esan. Jugada hori hona izango da. Ahora lo dijoan gura Asier, ere? Asier, vale. Bai, espaldi ez dugula ikusi Asier. Bai. Nola zebi bireko kala izango da. Zaldia F baten gerau geha hemen. Hemen dik dakago ikusteko. Hori da. Uy, el roque largo, venga, chaval, al ataque. Mira, zelaukoa ere zaldiakin dauka, hori da. Eta Ez du jaten, baten faltan beste bat. Hori da, Eta gainera oin desiko zaldia dauka, hiltzatuta horre, bitxo bai. Oso ondo Asier, Bai. Gustatzen zepiat oin zinan da hon, horren daude oin ez da, Osa, oain nahi ez, jake. Vale? Bai. Alfil de zazpi. Alfil de zazpi. Zer igual. Nahi nun behiratu hau. Baina. Jake. Eta izergin jango, un torriakin suposatzet. Bai. Oaingoz ze sakrifikatuet, pieza bat. Bai. Zer nahi de bezazpina sartuta, baina... Bai, baina ez. Ez que... Gehiegi da, ez? Final bateako. Bai. Vale, indio alfil F6. Bueno. Que ez dakit, A ver. Hau. Jake. Eta batu ezkeo, zaldiak izartzen naiz. Hau bai da peligrosua, ez? Hau bai oso peligrosua dala. Eta, bueno, balin badator hona. Hau dakat. Deiten bazut de bost, alfia ze bost. Eta hemen ari nahi sartzen, Bai. Bai, holako jokandizak, bai. Nola esan hau? Hau, ez? Torre bider oso interesantia da.
Ja. Bai, errege... Bakarrik kalidade bat sakrifikau deu. Bai. Ez dala gehiagi. Eta errege zazpize pasatzen deko hor? Erregia zazpi izan dugu hau. Ah, Baina igual dago eto erregia F8. ja. Porque horrela... Utzi. Hau inezkio, hau. Hori, no, babesa daukek, ez? Bai. Bueno, bezakit, aztertzekoa da. Bai. Baina, jo, Interesgarria bada. Interesgarria bada. Igual aldetein zuzenean. Zuzenean hau. Teiten baita hau. Pues ez dakit, jugada hau. Porque ezin du... Ja. Ez que oso interesgarria da hau. Sakrifizio hoi. Nik denbora guztia gaztauko nun hori behiratzen. Bai, hasiko plana bitxu. Ikizan duan alden bizkate... Bai, dama jokoz kanpo lagatzeko. Oain igual alfia esazpi eta bebostekin ez dakit, bueno. Oin gaztan doblatu, alfil bebi jokatu du, delau ikutzen ari da. Bai. Eta... Ja, salbatuko du presioa, ez? Más o menos hemen patxik. Oin ja doblatzea da doia. A ver, oier muitu du, dama C6. Ostras. A ver, zeiru, bueno, dama saldia C6. kendu du paretik. Bai, kendu geha. Bai, saldia kendu du. Vale, baina segertatzen da, eite badeu, simplemente saldia F5. Que me atxatze digu hau, ez? Da gero hau. Osta programik. Ez que hau oso posizio txarra da beltzantzat. Bai, nintzeko bai. Oso defensa prezisua behar da hor. Bai. Horaiz... Estuan jugada hori da. Eta ze pentsatzen duitia. Ez pentsatzen duitia horren aurka. Claro, horrekin... Gaztelo gehiago jokatuko balu, dama eboz dauka. Bai, hori bai. Horrekin egin du ere. Hori bai, baina hau... Bai. Zein modezu hau, ez? Bai. Ez que horre tortzen dira jugada horiek, ez? Bai. Bueno, hor jango dut. Me voy a intentar defender como gato panza arriba. Zer ingo dut. Bai. Eta klabauta da hola. Osa... Txarra dut dauko posizioa klabatu... Zaldizak intzauta zeok. Zemon ikustea Xaxier, descanso txiki bat diteko, 5 minutu dite bai hau. Ni laster bai. Martxin berrizua, bueno, hori untxingo de. Ez baina, bueno, egik bat, zintzu da lehor. A ver. Sortzi izadek. Sortzi, A ver, esan ba izenak. Aquí vamos a empezar a pasar lista, Humanamente está jodido. Móduloak dira misa, efectivamente. A ver, zintzu zaiten besteok, gorre Xabier Arrillaga, Pablo Arrondo da... Xabier Arrillaga, Pablo Arrondo ditu Komando Zarauz. Bai, eta gero zeok zenk dala Markel Lekitxarra. Altzabaleta hori dok. Eta gero bestia batzekiat, zintzu diren, sei. Ez da egiten jokatu den. Begira, RH bat jokatu du. Begira? Nia? RH bat. Oin baina di da, bueno, gazteloak endu nahi, baina... Ni uste? Claro, es que begira, ze mehatxu zeon mehatxua. Saldia bider, C bider, eta torre bider eboz nahi zion jolaztu hierrek. Eta torre bider eboz den aurka, dama bider eboz. Claro. Igual horregatik egin du herria. Claro, taktika hori ez dugu ikusi. Bai, egia da.
Pues... Bai, Baina berdia ba- beste táctica, algo habrá. bai, Vamos a confiar, a ver. bai, hombre, modurak berdintasuna ematen badu, guk uste gendu baino defentsa gehiago dauka. Edo behar badan lehen, zeuden taktikako, bai? Zitzan okurutza, herriatxo bat, bale. Oain, pentsatuet hau, Bai, jango digu peoiakin, ez? bai. Jugada honek ez du mehatxatzen mate, Ez, honek ez, ere ez, ez, jango digu peoiakin. Bai, Eta hemen, nola esan jugada, a ver, F5. F5. Oain, nire plana da, pues, agian, haula izan daitekela lehen lerrua. Jugada honen aurka, dator hau. ja, eta dama ze bat daukakena gero, ez? Bai, torriakin ezin da jan, damakin jate bat ez zu torre F8 dago. Baina jakek zeukeat tartean. Ja, bai, arrazoi. Baina hau, Ja, baina eske, kalida ja galdu deu, ez dakit zerren truke. bai. Ez, F5, nik, Eta hau, ez dara, no? Ja, bai, F5, nik hor, mucho lío, mucho riesgo. Esaten un, pues, a ver, Ja. taktika hortik bat zeon taktikan bat. eske, oime, Dama C2, gustatzen, aurrena F5, da jate igunean dama F2. Claro, bain txaldia esazpi, no? Mate dator. Bueno, igual es. Hau. No sé. A ver, bueno, estamos jugando. Bai. Vale, algo que sube desaten. Chavales, ¿quién está ahí viendo en la sombra? Hori da. Inok ez duzaten, hiru identifikatu dira. Sortzetik hiru. A ber, zelan di joan nau, Josu Tornei eta bebi, Manes Regillaga, Manes Seke... Rey H1, Rey H8, itiko hierre que bai. Aha. A ver. Nik uste dator, gustatzen zerak... Pinta oso txarra. Heldu atxiru be bai, ez, igual. Bai. Saldi F5. Hori da, ja. Oain torre G8 sin de win, porque H2 dator. Bai. Sufriendo hoy, pero vamos a confiar en el chaval. Vamos a confiar. Ayer máquina, Bai. vamos a confiar. Baina pinta txarrasekak. Bai. Pinta txarrasekak. Vale, bueno, ni astero orduan. Bueno, Vale, Sier. Eskerrik asko. Bueno, urrengo batean. Baina esplikauziot nola eken iteko hau. Bai, Así bai, que bai, hable bai. a pedirle. Hori. Sier, hitzak streaminga eta. Baina bazik ikela Espentza darri izan dek. Vale, agor. Venga. Bai. Bueno, Sier, Vale. eskerrik asko. Urrengo arte. Venga. Venga. Aio. Eta, bueno, momentu zoain ni bakarrik edatuko naiz. Ezako zehat entortzen... Nahi baik, baina... Ez esan, porque ya esan ziot. Vale. Orduan, animatzeik, beha baskik, nahi baik, ya animaukoik beha. Vale, ba... Sortzi gaudek, equipo, estamos a tope, Vale. Zekit, como oso azkarra, jolasten barbazan, yo no jugaría tan rápido, tío. O sea, primera fila en táctica de Skak, Primera fila en táctica de Skak.
Es que hori, adibidez jugada hori. Es que jugada hori. Jugada hori. Eta guainze, Xavi. Guainze. Es que guanje sei... Nik tema taktiko asko ikustizkia tamen. Tema taktiko batzuk ikustizkia, ez ekit asko gutxi, batzuk bai. Bai. Ondo. Gustatzen zaitek. Estaba viéndolo bastante negro. Me gustatzen zaitek. Irutzen bazaizue, estamos en un momento emocionante. Asier no sabemos si se ha metido al sacrificio. Hemen nahi gintuan esaten torre bider D6. Oatze zehazte, ¿no? Indik alfía B6 con ideas similares, claro. Bueno, de hecho amenaza, ¿no? Hemen, hau. Eta ze airek esaten. Enrokatze baik mate emango deziokela, ¿no? Eta nik siniste deziot. Egia esan. Vamos lakuntza, Que aldik irabazi torneua. Eta mereziko zian, porque oso jokalari fuertiak, gaina esantziak, que pasa ingokela. Gero komentatzea, usteiat. Zan dikela, así que igual... Vale, hemen... Analisi... Kalitatezko analisi bat esango jatamen, da txuriak beba gehiozekak. Hori dek esan aldeaten guztia, etzekit. Nere ustez pinta txarrazekak hau beltzantzat. De hecho, jartze baina eta alfil bat C6-en, gero sakrifikatzeat dela hoen. Hake. Zekit. Matik etziokela ez error. Baina, bueno. Pachi, bueno, peón de más, poco a poco. Chiqui. Hostia, ba, Chiqui! Oso galduta ikustenian, eta ja ez. De hecho, guain igual irabazita ikusteiat, Irabazita ziok. Son el día de bi igual, son el día de bi. Joaki salía F1. Joaki hau ziok. Jake de hecho oitea. Jate basiak, jake. Después de mate ziak, jake da mate jebin. Pues que jake. Buah, Juan galtzea ziek, Venga, oye, ría zurekin dikezi, me cago en Dios. Aguanta ingo ikao como un jabato, venga, Venga, Ba, gaztek, ze musik uste zueite baiat 5 minutu descansito txiki bat, 2 minutu, vale? Os dejo solos ante el peligro. 2 minutu izango ditu, vale?
Hemen jarriko jat. Volvemos en 2 minutos. Komuna jumeriat eta hori dena, osaki. Zeitu ana. Txiki bizitza hartzen, pues txiki kasik salbau indik partida, O irabazi, incluso, txikiat horra idet pentsatzen, baina eske nik ez diat ikusten on bat. Ez diat ikusten. A ber,
Barcauco ya sube mañana. Me tira un poquito para ir a ver la de Oyer, ¿vale? Que habíamos hecho G6 y caballo H6. Vale. Bueno, momentuz, aizaigu esaten, barbazan, zikaukela peoi bat aula F6-pin. Bere plana izango hor triplikau, baina, bueno, printzipioz, hori eta D5-ko aulezia bakarrik zeudek, eta egia esan, salditxuria H6-en, bueno, bai, haidek zoz egiten, argi ziok haidek zoz egiten, haidek presionatzen F6-pin, baina, hortaz aparte, ez dik egiten. Ezin diago esan momentuz pieza txar baekeni, porque nahizte izkinan egon F6 nahi atakatzen, baina, bueno, izkinan ziokela bai aldi hau esan. A ver. Eta hemen beti egon behar gaituko osoa di golpe taktikota. Golpe taktikota. Adiez okurritze zaitek hemen, hori. Baina esko bain ingoiat. Torre H3, dama H4, dama H4 aurka, zekat alfila esazpi, ¿no? Ahora caballo por F7 ese torre. Dama esazpi. Caballo por F7. No. Jaque, es que jaque de. Zia balillo horrek. Torre H3, dama esazpi, inberko jat. Pablo, bakik zein falta eken hemen, ¿no? Bakik zein falta eken hemen, ¿no? No voy a decir nada más. Torre F3. Vale. Venga, a ver. Aguanta bingo ya abajo, ¿eh? Aguanta bingo ya abajo. Aguanta bingo ya abajo. Zikiat nola, baina aguanta bingo ya abajo. Claro, es que guain putada zein dek. Guain nahizuko obligau torre esazpitia da. Esazpidek kasilla bat, tanto pieza honek como honek, igual nahi genial auki. Orduan, guain, torre H3, igual aldi hauin, orduan torre por E5 y torre H5. Venga, va. Pues vamos a jugar torre 7, ¿no? Ayer, no sé, torre 7, ¿no? Venga. Intzak, que ere bai etxikau gain beste demora, ¿eh? Torre por E5. Táctica Sichón. Táctica Sichón. Táctica Sichón. A ver, oso azkarra ez nauken posik jarri, ¿eh? Venga. A ver, jugada hau beira berdi hau, ¿vale? Beldurra mateziak, baina eski beira berdi hau. Torriagin janezkeo jugada hau ziok. Defendiuta ziok. Vale. Arduan, de hecho, el peligro hau. Venga. Torre por F7, hemen. Es que torre por F7, torre por F7. Taguero dama. A ver. Torre por F7. Torre por F7. Oain, saldia biderite baik.
Dama bider F6, jaque. Toin, jugada hau. Jugada hau, ¿no? Eta honen aurka, que me toca N5, no, N5 no me toca, me defiendo y ya está. Vale. Vale. O sea, que he hecho balillo horrek. Torre por E5. Torre por E5, venga, Vamos a oír, Vamos ahí, Venga, Vale, txikikira sindik. Está la kunzak tablas. A ver, ¿quién es tu favorito del público para que venga? Zeina de zure ekartzea gaur hona. Lakuntza, etope ziok. Eta euskalduna, También tablitas. Vale. Venga, a ver. A ver, Pablo y compañía, zein ekartzea hau. Ikusi dezue ja partida batzuk bukauta zeudekela. Txiki, Juanma, Unai. Zein ekartzea hau, zein nahi nahi zue eskatzea. Torri komentatzea. Venga, esan. Venga, Venga, oye. Un crack. Venga. Oen bai ikustea eta oierrek irabazin goikela, Es que peoi bat irabazi, básicamente. Peoi bat irabazi. Bitxo basitxo. A ver. Lakuntza, Alain. Vale. Pues bi esango ziet, vale? Ustea eta analizatzen nahi ditukela. Vale, chavales, pues lakuntza guain pasakoek, paseke analizatzen nahiek bere partida, bukatzik enean etorrikok, eta txikiri izan ziote bai, baina no me ha dicho que vaya a venir. O sea, etxeak esan ez da bai. Vale. Bueno, pues lagako ziok Xabiri pentsatzen, eta guazen ikustea beste partida bat. Besga kontra Suaitz. Bueno, Suaitzek salbatze baik. Gaur, beste galdutako final bat, pues zorion negozio. Nahi atesan, ez diat uste. Asko izango ban, vamos.
hau ez dik salbauko. Baina, bueno, quién sabe. Fortaleza igual basiok. ¿Qué va? ¿Qué va? Hemendik sartzen aukerregiak inda, ya está, ¿no? Vale. Bai, de hecho, ya está. Galduik. Vale. Pues oyer falta, bakarrik. Ez. Hemen. Etxagibel, bueno. Pixkat hobeto, porque desutabiakin beha gehaukoek, no? Bai, pues, hobeto, ventaja xierrena. Aldu pentsau txikia, baina, bueno, bakarrik torria balin badaude, bakarrik zutabea balin badago, eta zutabe hori balin badaka norbaitek, pues, ventaja nahiko handia da. Ikusiko dugu. Irabazteko balio jo no ez, baina printzipioz nik izango nuke baietz, irabazingo gula. Oain adidez torre de iru. Torre de iru eta doblau, o torre de zazpi. Eta doblau. Igual dobeto torre de zazpi. Eta gero, falta ya Josu eta Manish. A ver. Bueno, posizio hau ez du abantzeikin Manishek. Osa, kalidade bat gutxiokin jarraitzeko. Egia da epoi bat rekuperau dula, baina du maten nahikoa izango ganik. Printzipioz galdu ingo dula esango nuke, baina, bueno, guandik borroka berda. Eta hori geratzea dugu, oza, Etxagibel, Manes, eta Aimarrek irabazindik, faltaek, Oyer, oza, Oyer, eta beste bi Oyer. Oyer, Josu Manesen aurka, Josu irabazita irabazita kala esango nuke. ¿Qué? ¿Te animas, César? Bueno, tenemos aquí a un invitado especial esta tarde. Tenemos a todo un presidente de la Federación Guipuzcoana. Bienvenido, César. ¿Qué tal? Bien. ¿Qué tal las partidas? Las partidas buenas partidas, ¿verdad? No sé si has visto algo. Nos quedan 3. Esta está abierta todavía. Un poquito mejor el Etxagibel, ¿no? Porque controla la columna. Al final ahora le toca a él. Se puede doblar. Si el otro le pelea la columna, le cae este peón. Entonces, me puedo doblar y al tener la columna, pues cierta ventaja, ¿no? No es igual súper grande, pero bueno, bastante grande. Además, ya sabes que dicen que el alfil se lleva mejor con las torres que el caballo. Sí, también, sí. Y también hay peones en ambos flancos, aunque sean simétricos y tal, pero sí, yo creo que tiene bastante ventaja aquí Asier. Debería de acabar ganando, pero bueno, no está definido. Definido sí que estaría bastante esto. Esto sí está bastante definido, porque tenemos una calidad de más. Sí. Entonces, bueno, ¿Qué pasa? Pues se deberá ganar. Que ha intentado atacar el blanco y no le ha salido. Sí. Sí, eso tiene pinta. Sí. Y pues la que más abierta quedaría, bueno, la que más me apetece ver, ¿para qué nos vamos a engañar? Esta. Que se ha comido un peón el chaval, porque este golpe no vale. Y esta. Hay mate en la primera fila. Entonces, pues se ha comido un peón. Este confiaba en ese golpe, pero se ha comido un peón. Sí, el problema de tener el rey que no puede salir de la primera fila, claro, que eso pasa muchas veces. Y una vez que Oyer se ha comido ese peón, pues yo empiezo a soñar en punto entero. De pasar de una posición en la que, bueno, nos dábamos con un canto en los dientes, con unas tablas, porque se veía que nos estaban apretando, pero ahora ya tengo un peón de más. Y el ataque blanco está muriendo. Este caballo comentábamos que estaba un poco desplazado, pero que no era grave, pero es que ahora empieza a ser grave, porque también puede venir esta jugada. A ver, ahora mismo no vale, porque ya te quitas el truco este, pero no sé. El caballo, por ejemplo, si el negro hace C5, ya el caballo aquí no pinta. Tiene graves problemas. Creo que va a ganar. Ayer. Y
Y bueno, estaríamos hablando de un torneazo, tío, la verdad. Sí, esos caballos o dan jaque mate o no valen para nada, claro. Esos caballos ahí tan pegados al rey. Y es que yo creo que ha pasado lo peor ya. Sí, Lo peor ha pasado. Posible. Lleva sufriendo unas cuantas jugadas, pero pues desde aquí más o menos estaba sufriendo. Desde aquí, yo qué sé. Aquí parece que el blanco juega solo él. Pero bueno, pues ha defendido un poquito. Ha creado cierto juego en el centro para distraer. Y después pues ha defendido como ha podido y ahora ya está ganando un peón. Y sobre todo que Barbazán se ha apurado aquí un montón. 5 minutos le quedan, pero es que tenía 17. Ha perdido más de la mitad del tiempo. Mucho más de la mitad del tiempo. Sí, un factor muy a tener en cuenta. Sí, cuando se mete uno en el bonus este de 30 segundos, se empieza a pasar mal. Vale. Aquí hay que preguntarse, ¿no? ¿Qué pasa si esta? Jaque, ¿no? Salvo todo. No, pero tienes torre. Ah, bueno, que está el alfil, es verdad. No lo había visto. Salvo todo. Es verdad que el alfil más bueno. O sea, Oyer tiene ahora 14 minutos. Efectivamente, esta jugada vale o no. Vamos a ver por el otro lado, ¿no? Esta, aquí te juego. Ah, no. Aquí tengo que jugar esta. Ah, la he jugado ya. Toma H4 y no he jugado. Ah, Paunay, ¿qué tal? ¿Que te animas a ver la partida? Sí, hombre, sí. Voy a seguir aquí todas mis miserias. Bueno, Bueno, esta partida interesantísima, ¿no? Sí, ahora es un poco la que más viva está, pero ahora parece que ya ha pasado lo peor, el no ha ganado un peón y tal. Pero bueno, de hecho, Gaur, gracias César. Vale, vamos a ver ahora su partida. Hasta luego. Vale. De hecho, Gaur egin euskeraz, que te animas Gaur euskeraz egin dugu, porque atzo jendia esaten euskeraz, pues mira, zer gertatu. Nahi badezu hartu zuk mandua. Vale, bueno, a ver. Bueno, zaudezko egin. Honela, a ver, prostaidazu, mira, txela eta Vale, pues mira, honela normalean egiten zuen frantsesa. Baina egin dut hau, eta, bueno, eta hemen ez dakiz zerbait hemen ez neken, hau, sumatzen ziren, eta bapatean egin du hau, eta ez dakiz lau, do F-lau, askotan egiten nuen F-lau pizkatar eskutsa dela, baina arrando, bueno, enrokatu behar nahi ez dakit jo. Eta egin du hau berehala. Eta ikusi beharko du teoria. Ikusi beharko Bai. Leku azten du zaldia eta onera. Eta betikoa, D-bosteko kasilla hor geratzen da kolokan, baina ere aldi berean oso garapen ona du, ez? Alfilatre behar du, beste seguraski bezazpitik, eta ez dakiz errez, orduan. Hemen izan da, como beltzak egin dula ebost bi jokalditan, baina trukean atera da kasilla txar batetik. Hori da, alfila, azken ez du ezer galdu, zer seguraski galdu beharko du beste denbora bat, alfila toki honean jartzen. Todas las líneas, yo que sé, ataque inglés eta hori guztia. Hori da, nire horka jolasteko oso nieto hori da, nire normalen jolasten dudan. Beino, hemen egin du, zen olako jokalde, alfile zeboz. Hau da, oso irabazteko eta hori, zere, alfila ezazpik gelditzen bada, ez egiten baduzu onelako jokaldea. Orduan, hemengo guztiak ongi zenduta egongo dira, ez? Egia badut deboz, baina egin dezake desei, baina egiten duzinen onelako jokaldia, badakizu orduan zure errege flanko ditu behar da nahiko kolokan. Vale? Eta orduan nire errandu, bueno, hartretzen baduzu, kalako duntuten izan, gero egin beharko duzula desei, momentu batean. Orduan, alfila hori oso erasortzaile hona izango da, baina oso defendatzaile estarra. Erabaki behar duzu, non usten duzun alfila, eta ezin ditu bi paperak bete. Adibidez, deiruko alfila izan daiteke, eroso egiten duena, eta ezain ona. Alfila oso poteretsoa. Eta gainera ez du inongo toporik bere lan egiteko, baina ere, trukean, hori ez dut horri behar. Eta orduan, bueno, egin dut hau, ja, usten dut hemen, klaro, ezin du jaten baduzu, jaten, hori da. Orduan, klaro, defendatu behar du bosteko pioia,
Eta orduan, hau bera, jartzen du zalantzagarria, ez? Eta nik hau du, ja, nik konten egon, zeren askotan nik jolastu du Pelikan. Es que, claro, Pelikanan, al final akazu G6... Hori da, eta orduan nik bat dut nobeteko esperientzia honako posizioetan. Orduan erraten du, bueno, alfila hau, bale, zaindu behar du, zere, claro, jaten dara zuen, baina nire zeidanen beste importa. Nik hemen doblatu behar ditut pioia eta F5-eko kasilla hartu behar dut. Eta hori egin dut, eta nik joan nahi zuzenean, kasilla hartzera, pom, eta zalde atxelau. Orduan joan nahi dut F5-era. Zuzenean. Eta hemen, pues bueno, nahiko, nik uste du nahiko ongi, ni neure gura nahiko ongi ikusten duen. Eta egin dit H5, nahiko interesgarri, bestela nire erreina joango zen H5-era, eta hemen ez nekien banitu niru jokaldi. Azkenean egin dut, uste nuen, aztekoz, ni egin nahi nuen hau, jokaldi hau. Ez, pioiaren kontra joatea. Bai. Eta, bueno, dino zergatik ez dutekin, bueno, azkenean, pues bai, gaztelo H6-ekin, ten zezakelakos, dena defendaz zezakelakos, eta azkenean zaldire lau, ez nuen utzi nahi, eta barrez. Eta gainera erraten nuen, joder, gaztelo H6 eta igual alfila gelau egin nahi du. Osea, orduan, claro, egit behar dut, eta orain, osea, badakit pizka bat itxusia dela jokalde hau, baina ez zerbait egin behar dut. Agian zaldi F5 izan liteke, baina beti berak du zaldi de lau. Orduan, eta alfile gelau kontuz. Erreina hor gelitzen dela, orduan, bueno, pues ni etorri naiz, eta errandu, bueno, ni lasai, zeiru, kontrola hori, eta gero erreina F5 egin nahi dut, orduan berak egin dit hau. Errege F8. Eta hemen ez naken ze plana hartu. Claro, nik aserako batean egin nahi nuen aseran alpatutako hau, ez? Regina F5, baina, claro, bapaten konturatu nahiz, hau. Hau, bai, berdin, igual hau da, ona. Igual makinak erraten dugu hau ona dela. Baina ni beldurra nuen, alfila gelauen ondoren, badakit oren galtzen duela berak pioia. Baina, onelako jokaldi baten ondoren, alfila gelau datorla, igual hemen, hau. Egin ezaken, ez? Eta honela gelditu, bai. Eta ongin egon. Ez? Bueno, makinak erraten digu ere, unai, bada garaia alfila hau ongi jartzeko, ez? Hala, unai. Edeiruen ez zerrekotan, baina nik ikusten nion paper bat, orduan nire plana zen. Bueno, egin dut hau, ez dela etxarra, eta orain egin nahi dut F-lau. Bere erregen kontra, erasora jotzeko, eta gainera ikusten baduzu nire zaldia joan nahi du F5-era, eta orduan gaztelua oso ongi koordinatzen zen horrekin. Egin dit hau, eta orduan, pues bueno, nik inongo arazorik gabe, jaten zidan, eta orduan egin dut F-lau. F-lau, bere strukturaren aurka. Eta orain, egin didana, nik uste dut ez dela gauza batetaz konturatu. Egin dit hau, erreina G8-era zora joateko, orain egin nahi du erregina gelau, baina arazoa da, jake hau nik uste dut, berak ez duela ikusi. Zer gertatzen da? Hau gertatzen da, eta sortzen gara, sakean, beti, kolorez berdineteko alfilek badute oso fama txarra, ez? Beti berdinketa ez dakiz epin. Medio joan atakatzeko. Hori da, atakatzeko, eta ikusi da, eta bino hau oso garrantzitsua izan da, zeren nik hasiera batean egin nahi nuen hau. Jaten zidan, eta orain egin berbera. Bino orduan etortzen da bere gaztelua, ez, suposatu. Jake hau, jaten nuen, jaten zidan. Baina ikustenen bere gaztelua etortzen zela oso ongi defendatzera dena. Ongi nago, baina ez nahi ongi, eta orduan pentsatu dut, nahiago nuela mantentzea pioi hori deseien, eta orduan jake hau egin. Orduan, klar, jan behar du, bestela, erregea gainera ez du nora joaterik, gainera dago deseipiko pioia. Joaten bada erregea, F8, adibidez, onera, hau egiten badu, nik kalkulatzen nuen, belau. Eta orduan deseiko pioia oso kontu txarra du. Ez, orduan, erregea, eta, etortzen bada desazpira, ez dakit zenorako torpezuna duen, ez, hori da. Orduan jaten dik, ni jaten diot,
Eta orduan, klaro, hemen kalkulatu behar nuen bakarra da, berak, debost, beti debost. Baina, klaro, honen aurka, banuen oso jokaldi erraza, erregina deiru. Behiru, eta bezazpiko pioi, gaina bezazpien erosten denean, jaten dut ere, azortziko, errege ez daiteke joan F8-tik. Orduan, egin behar du ez daki, erregina dezortzi, jaten du, eta bino, ja, jaten du gutxen espioi bat, eta segurazka eseko pioia. Eta, klaro, pentsatu bera zer egin behar du. Gainera badago beste kontu bat, interesgarria, debosten ondoren, da, hau. Ere kontu handiz ibili behar dela. Jan dezake dela, jaten du, eta F6. Hori da. Eta orduan, hemen, zailtasun onde altzaren, non utzi behar du erraia. F6 mate da, ja. Ia mate, hemen. Alfia F2 mate, Bai, bueno, egin dezaket berbera, erregea gainera F8 ez du ere ies egiteko kasilla ona lortu, beira alfila pioen eta alfilaren artean zenolako, eta gainera utzi behar dut alfila F5-ean, badut ere Gaztelu F5, oso interesgarria, hau ezin du egin. Orduan, klaro. Defendatu behar du. Hori da, orduan, eta kerri du honera, nik uste dut hau gainera pizkatazkar egin duela, eta orain nik, egin dut gainera hemen ja ez nuen demoraskorik errazenak. Peoiaren kontra. Hori bai, ezin izan du dugu jakin zuen denbora gaurkoan, ez ari zer. Mira, hemen ja banituen 20 minutu dola, orduan, defendatu behar zuen peoia, bestela jaten du da seikoan, eta bere erasoa oso zaila. Claro, jartzen dut onera erregina, zerretarako gero pasatzeko alfila, eta gainera hori izan behar da. Orduan hemen ia ikusten nuen irabazita. Oso, gure ikuslentzat. Ez da, ezer zailagoa, irabazita dagoen partida bat irabaztia baino. Eta hori gertatu zait. Hau egin du, nahiko ona, zeren defendatu behar du alfila, zeren hemen, nik egin dudana da, eskerreinan nire torri da alfila ukitzera. Jan nahi du pioia eta ezin du pioia honekin jan. Jaten badu bestearekin, pumba. Feboz, eta horre sartzen da alfila, eta hori. Orduan, berako zongi egin du hau, hori defendatu da. Orduan, nik ukitzen dut F7, kartzen du honera, eta orduan, egiten dut erratzena. Orain egin nahi dut belau. Belau, alfila joaten da, eta jan dezaket deseiko pioia. Eta hemen, iritsi da, momenturik, ez dakit nola ipatu. Hemen ikusi dut, klaro, eske egin dut, Kreston, jokaldi txarra. Hemen nik pentsatzen nuena, makina segurazki ikusiko du beste bat hobea, baina hau egin nahi nuen hau. Nik errandudan bezala egin nahi nuen belau, ez? Kasu honetan, ez du balio, errandizuet. Orduan, bino, klaro, pentsatzen nuen, igual hau egin dezakela. Bueno, jan den bizi, da alau ez du beltzak, alau horren hau. Bale, hori bai, orduan, eta alau egiten badu, oso erraz, jake, eta jaten dut. Jaten du pioia, eta gero, eta horrein egin nahi du Gaztelu dezazpi. Olartzen, orduan nik hau kalkulatzen nuen. Nera etortzen da, nik egiten dut hau, jaten dit, eta gero segurazki, ja, aurreratzen hasten naiz pioiak, bere erregina guztiz etenda dago, eta gainera ez dira koordinatzen bere piezak, ez? Orain, egin nahi dut, onera, erregina, adibidez edo zein jokaldearen aurka, erregina zizazpi, eta jan bezazpiko pioia, suposatu. Egiten duzu hau, euskat erregina aktibatzeko. Ez duzula bainera aktibatu behar, baina hau egin dezaket, jaten du pioia hau, eta takillo. Dena defendatzen du, eta hasten naiz pioiak aurreratzen, Agian, alfia asazpin jarri ezkero? Alfian, bai. Ez dela tokiona, baina. Igual, bai, jarretzeko erasoan, baina orduan bere Gaztelua nola mobilizatu behar da. Egingo dizut, Gaztelu zebat, adibidez. Hau, eta gero, aski dut erregina ekartzea honera, eta landatzea, mira, oso erraz. Hau, jaten du pioia, eta gero, eske badut, bi pio gehiago. Eta gainera, berak zer eraso egin dezake. Eta erasotze zuzuk. Claro, eta ni pixka bat, bera baino gehiago. Osa, norbetek erasotzen ere bada, ni naiz. Hau ikusi dut. Hau ikusi dut, eta hori.
Seguraski izango ziren beste aukera batzuk ere nahiko interesgarriak. Adibidez, ere hemen pentsatu dut honela jolastea bera. Egitea, jake hau, badakit hau izan behar dela pizkatarrara, eta orain egitea honelako gauza bat ere. Eta orain gaztelu dezazpi egitekoz, ez? Eta behira ze kontrola dudan, eta hori oso beste linearen antzekoa, ez? Baina horretarako airoa lau... Baina hau obia, porque dago lotuago beltza. Bai, segurazki lotuago. Badituen aukera asko, eta claro, aukera bakar bat duzunean, oso arraza da. Baina aukera asko dituzunean, erabaki behar da. Eta bapatean, egin dut hau, zer gertatzen da? Ez naiz konturatu, ematen nira, claro, nik hau bakarrik kalkulatzen nuen. Ni bakarrik kalkulatzen nuen, hori ez, orduan hau erreten nuen, ekarri behar nuen nolera, eta orduan alfila ukitu nahi nuen, eta dezazpin erori, ez? Orduan, berak egin zezakeen bakarra zen hori, korre bider, pumba, hau zerraza zen, pumba, kartzen nuen onera, jake hau, errege ies egiteko, eta, bueno, hau festivala, ya está, mate, eta, bueno, ez? Hau kusten nuen, eta hori. Baina justo hori, baina, a ber, unai, ez are konturatzen. Eta hori? Ez naiz konturatu. Eta orain blokeatzen du dena, eta ia ez dut abantailarik. Eta gainera, azteko sok psikologikoa. Bai. Ez dut ezer, pentsatu dut asko hau, Torre bider, ez? Torre bider. Nintzen behiratzen, no? Bai, baina ez dut ezer aurkiko. F8... Behiratu dut hau, jokaldi hau. Uste dut hau. Hau kalkulatzen nahi nintzen. Zertarakoz, erregeo joaten denean F8 eta honera, azkenen gaztelo geiro. Klar, kontutan izan, hor zenbait mate izan detekela, pasillo eta ez dakit zer. Ere pentsatu dut honela jolastea. Jatea ben. Osa, jatea hemen delauan, eta hori, baina, klar, erraten duen, joar, unai. Osteaz. Osa, badut nire fila oso ona, baina, hau, segurazki abantaia izango dut, segurazki ez dut alduko, zeren alfila oso poteretsua da, alfila de bos, F1, eta horretzen ez da ez da, ona. Ja, bino berak baditu kolumna asko, eta gaine, bera, hau izango balitze partida normala izan balitze, segurazki, bai, baina besteren, galtzearen beldurra sortu zait. Eta hau oso normala da. Azken txandak dira. Eta, klaro, azken txanda, baina gainera, hainera bazita eta bat batean, haunelako akatsa egin, pues hau. Orduan, pues ez nahi sartu, hau zen, egin dezaken ia bakarra, pizkaban hasteko partida, eta orduan egin dut hau, eta orduan, beraia jarri da osongi, hau egin dut, eta, bueno, jarri dut alfila, makillare zaio gustatzen, claro, hemen, ekartzen era alfila do, behirura, makinak erraten duen bezala, jarraitzeko hor erasoarekin, ez? Baina, bueno, ni ja, gusten duzuenez, ninagon defendatzaile moduan, ez? Claro, zer gertatzen da hemen? Hemen nik uste dut ongi jolastu dudala. Hau egiten manuen, hau egiten zidan, ez? Klabada, bale. Hau goratu, gero etorriko denararako. Ni etorri nahi zonera, berak egin du gaztelu G5, baina garreina G5, eta egin dut, horoi, jartzen ez, bera gazteluaren aurrean, eta, klaro, momentuz ezin dut peoiara. Bera, segurazki, egin beharko luke B6, da honera defendatuz. Egin du atxelau, eta zer gertatu zaio, pumba, utzi du peoia. Zer gertatzen da, ez da konturatu, hau egiten bazuen, hau egiten dira. Eta gero lortuko duzu, edo klabatu torrea, edo beste jake bat. Kriston, hemen kriston erasoa dut. A ber, jaten badu hemen gaztelua, ez? Bueno, jaten du, eta killo, ez? Irabazi du pioi bat. Vale. Ka, ordan, kusi behar den bakarra da, hau ez, kalkulatu behar den bino, behira, nik erratu nuen, jake, F8-tik behin ere joatekoz. Orduan, gaztelu de 6, erreina zezazpi, eta jaten nuen hemen. Ekartzen bazuen onera, klabatzen nuen takillo. Bera gaztelua takillo. Ekartzen bazuen onera, eta nik, pues bueno, horren kasuan, jake. Prestatu gabe.
Edo prestazio. Do, gutxienez ni banuen kontinua. Porque agian hau bada oso gogorra, ez? Bueno, jaten dizute. Lasai. Baina ere badut honelako jokaldea. Ez, do badut orain ikusten ari naizela jake hau. Ganora joan behar da erregea. Honera, ni gutxenez, badut berdinketa. Ordan, baina, bera kalkulatzen hasi behar da, hau, bakarrenik berdinketa baldin badut. Claro, ordan, baina, bere, ahí va. Lasai. Voy a calcular media hora aquí a ver si no pierdo. Vale, hori da. Orduan zer gertatu zaio? A ber, orduan, konturatu da, jandut, egin ditau, eta orduan, H-iro, klaro, hau badakizu, klaro, ireki behar dut, nik pentsatu du, bueno, behar dut. Eta ben baditu bipio gehiago, inarretetan bipio gehiago, baina, klaro, askorako ez dutela balio, eta egin ditau. Orain bai, jane didala alfila, eta hemen, jarraitzeko beldurra esan dut. Hori da, zaren, suposatu egiten dudala honelako jokaldi bat. Ez, alfila heavy. Kartzen du honera, eta klaro, gazteluak aldatzen hasten badira, beltzetik baditut arazo handiak. Nik ez dut ikusi berak nola irabazi bino. Nik irabaztea, beldurra nuen. Seguraski bai, makinak erreten du, abantai txiki badudala. Kontuten nintzen hemen 2 minutu nituela. Eta berak 40 minutu. Hori da kontu bat, orduan, hemen, eta berak nik ezin, ez dut mate erasorik egiten. Bino berak, bai, etengabean, elau egin behar dit, kendu behar dit, elau eiru agian. Asko zere seguruago dago. Claro, orduan, bi pioiak, pioi terdi, makinak erreten du horrekatua, orduan, egin ditau. Barkatu, zein detxalo porque ikusi eto herrik iratzula, vamos oie. Ahí va, yo herrik irabazi du, ahí va, barkatu, es que bukaera egin ditau, orduan errandut, ahí va, kartzen dudala honera, egin ditau, horra jandut, egiten ditau, ekarri dit honera, orduan bakarri itzul daiteke, baina, klaro, kontuz hemen lehen lerroa, kentzen dit alfila eta hori. Ken nezaken alfila eta abidez, irabazte bakarri, nire aukera bakarri izango balitze irabaztea, errandu. Eta hau da pixkat eskaintza, berdinketa eskaintza isila, ez? Errepikatu nahi duzu, itzuli gara berren posizioa, egin ditau, eta berdinketa eta ni jan egon bezala, igual beste partida, motatako partida bat izango balitze, igual jarraituko nuen. Baina, erran dut, ez dut, hemen asierre kontatuko dizut, zergatik ez dut. Asierre errango dizut, zergatik posizio honetan, bai. Zergatik etea hemen deseitzen, asier. Zergatik etea, makinak erraten badu, 0,5. 2 minutu, 40 minuteren harta. Pues, es que... Nahi bazute eseri bilauk eta ikuste dugu asierra. Azter, nahiz behar investigatuko da. Venga. Tita da, nik gauza nahi zutezan, bagarrik gauza da, eta gero ja komentatzen zuzuk, baina aurrena gauza nahi zutezan. A ber, hola zeon, hemen, hau baloratu ezu, no? Gutxi. Gutxi? Jo, pues tiene un pintón. Eta de bost? De bost, hau. Nola zan? Hau. Joder, igual bai, baina... Bueno, a ver, es que dator, hay un juego, hay un juego que flipas. Igual ez da erregea ez zazpi orain, gaztelu da bat esan dezu, ez? Erregea ez zortzi. Jaten dut, Hor, bale, dama ez zazpi. No, respetazio, no. Besei errepetzei gazu. Ez, bezortzi dalzea jun, baina orain hau. Orduan igual ez zazpira ez etxe. Igual ez zortzi da beto, ez? Ez hortzira. Oain, hau. Zaldia besei. Eski, buenas. Nik ez dut behiratu moduloak, Ez dut guztia kalkulatu, baina, bueno, igual... Ni modulo gabe behiratu, igual ez du balio, baina, hostia, me da una pinta... Baina, oso arrisutxoa, kalidadea... No ha sacado piezas, no ha sacado nada. Baina, herriak ez azpiten dut, ahí está. Baina, bueno, herriak ez azpitea ez du, nik egite izut G-Bost, y luego esta diagonal, también. Igual funtzionatzen du, ala ere. Beiratze dugu... Alfia dela forte izan martzala, bai, osea. Hemen,
zer rematerik ikusi gara. Zuk egin dezu alfia besei. Alfia besei egin. A ver, jarriko dugu por curiosidad, ¿vale? Pasen astea, bai. ¿Cuál dice? Alfil besei, zuk egin dezuna, ¿vale? Begiratu bestea zer ematen. Berdin du, zan por si era... Ez da gehiagi baloratu, ez egia esan. Bueno, guazen guztia, Katilana jokatu dugu, eta indi eta bost. Zati jebi este teorikoa da, eta indi zaldia zesei pixka tarraba. Beak esan dugu hori aliatzeko egin dula, aldatu dula, ez Katalanen zeukan prestatuta. Eta, karo, hemen nire iruditu zait oso pixka sospetxoso iruditu zaitoiz, zaldia hor berez gaizki dago, eta ez badu ezer konkretua lortzen, ondo gatuko naiz. Orduan, ahiru egin diot, deitzea egin beste guztagu, nahi zinte gustatzen zitzaidan, ideia da zaldia lauren aurka gero mugitu alizatea, eta aldi berean ez dute zela utzi nahi. Orduan damaze bit zaldia lau, igual pixka molestatzen zidan, igual zer da molestatu, Osea, alfia galtzen da, baina esarri hona dukat. Baina, bueno, pentsatu dut hola egin dezakela, gero alfia mugitzeko, eta listo. Orduan damaze bit, defendatuz peoia, zaldia lau, eta alfia eru egin dez, bueno, ikusten honetan alfia F-lau iten badez, erloatu duz alfia, G-bost kokatuko dit. Alfia F-lau, G-bost, alfia iru, F-bost, pixka beldurra maten ziren. Bai, beldurra maten. Ordu alfia iru egin dut, eta esan hemen F-bost saiatzen bada, bueno, plan normal. Horri buruz F-bi eta F-iru, eta posizioiek nahiko tipikoa dira, nik uste nahiko ondo batzen izan. Saldia F-bi. Bai, eske... F-bi, behin, saldia hemen jarri dula, peoia gozdoaz, muro de piederakin, ez? Bai, berak esan du, oida, ez da, igual eta zen egitea, alfia de zazpi, eta ondoren alau, eta segetu zaldia bostekin jokatzea, zaldi berri bizitza bat emateko. Baina, bueno, ez dakit. Egin izaldia desai, izka molestatu egiten, hemen denbora pilo galdu dut. Karo, zaldia F-bost egin partitu egin bai edo bai. Zebir erdo bostezet egin naiz, alfia irikitzen diot, hori da behar nahi duna. Eta, karo, zela galtzen nahi naiz. C-bostek ez dut entzun diriko, ez diot laguntzen dio zaldia F-bost jokatzen, eta pixkatu nahi zen ez zarantzatan zegin, zaila zen zerbait ondo jokatzea, ez? Alfia C bat igual konsideratu ezu incluso, no? Baina alfia C bat zela galtzen dut. Eta, claro. Bai. Ez, bai, nahi esan, zaldia F-bostenak baina ez du balio ere. Bai, dela galtzen dut orduan. Bai, horatik. Osa ez ere pentsatu, baina ez dut uste balio duen. Orduan, kontuatu nahi egin dezake dela, zaldia behar galdu ditu denbora piloa alfia erasotzen, eta kontuatu nahi zauko dela hemen zaldia F bat, hau esiren ikusi da, baina pentsatu detena da. Pentsatu detena da, ez bai jaten alfian ez aldia zaila F bat, baina kontuatu nahi zikala jokatu dezake dela. Orduan, hemen ondo nago alfia F6 egin dit, eta nik uste da gora bezen espero, zen roke. Hemen ez dit eraso behar regea, zen C8 alfia dauka, ezin du mugitu. Eta ni gelau, zaldia iru, H-lau G-bost jokatu behar diot. Orduan, zerbait inbartu, ez? Egin dit H-bost, bueno, ezakit, H-iru, eta debider C-lau. Debider C-lau, bale? Eta hemen pilo bat demora naiz kalkulatzen, ze G-lau, karo, dama C-lauren aurka dauka dama de bost. Gastatzen zitan esente, ze finalean sartzen naiz, alfia irikiten dio. Nahiko ondo geratzen da. Eta dama de bosten aurka, zera botatzen naiz, ezakit, gero marraiz behira, dama bi jokatuko dit, ez jokatuko, ez duen oso argi ikusten. Eta honaiz kalkulatzen gela, denbora gehiagia naiz, jartzen du. Bai, zinean, 20 minutu da naiz. Eta okerrena da, naizela kalkulatzen, zer gertatzen zen, zaldia iru, eta zaldia dela guen ondoren adibidez, eta, bueno, ezken egin txez konkursioa, bat amazela jokatu dezake da, eta uste nahiko gora, ez adibidez, eta bost. Eta, bueno, itxurona daukan ere posizioak hemen. Baina denbora behi pasadetan kalkulatzen, berak eskartatu du, ikusi du pinta txarra dauka eta ez du kasi kalkulatu. Eta egin ditu baltoke, no? Eta esan da, jo, naiz... Cosas que pasan. 20 minutu kalkulatu linea bat, ez duna zertan kalkulatu, ez? Eta egin batean, 26 minutetik. Orduan hemen, karo, G-bost jokaren zaket, alfia zazpira bueltatzeko, baina gero, ikusiet, igual zaldia F-bostera itzuli daiteken, ez? Orduan erabakide, hori egin ordez, lehenko zaldia debi eitea, eta horren, bueno, zela puntu biozak, ez? Gaizkido kalkieza hori zan. Zaldia debi, G6, egin dit, alfia zazpira retiratzeko, G-bosten aurka, eta hemen konturatu nahiz, zaldia zela hogeita madelen bezala, zaldia gatatzein, ama de bost, eta... Zakito beto nagon, baina... Menos ondo jolastu. Bai, ez dut ikusten nahi nargi abantaila daukadan, ez? Menos ondo jolastu. Orduan egin detena da zaldia bost, refilatu peoia, eta zaldia zela. Eta bain hori oso posizioa dukat.
Alfia horra, Alfia Vale. besai. Eta ikusi detena da hemen, bueno, Alfia besai trukoa ez du ezer irabazten, baina Alfia ezazpira bueltatzea obligatzen dio, uste dut. Zagi besterik daukan. Eta orduan aprobetxatzen dela ura etortzeko, ez? Agos jan dezaket, baina kolumna irikitzen dio, igual gero erasoingo dit. Ordu pentsatu dela ura itzultzea. Eta hau molesta da, zen iten badit, zein zan? Alfia F6, honaiz kalkulatzen da mazegin, ez? No jokatzea, ez aldia begostiten badu uste galtzen duela, bueno. Ez Alfia G5-ekin osito behar zan, baina aldia begost hemen jaten dut. Mate da, bai. Eta pixka politiagoa zan, Alfia G5-ekin lehenengo efela. Alfia irangatzen zaio jaten badit, arazoa dauka. Hiru zaldia begost eta Alfia F6. Igual. Ez badu jaten ere, zuzenean egiten badu ere, uste dut egin dezakera da Alfia txazorazi. Bueno, orduan taktika hauek ez duten ez balio, behak egin ditena da gaztelua etxezazpi. Eta tablas eskaini dit. Eta posizioan da, neonaiz kalkulatzen, ez nekin ze jokatu, hori dago lehenengo zera. Nintzen jokaldi bat erabakitzen, azkenean erabaki dut efelau. Zaldia egostan beste aukera bat, pentsatu dutena, zaldia G6 mehatxatzeko, baina ez ekiten besteko mehatxua da. Bueno. Ez duen argi ikusten, eta Alfia gero igual hona etorriko zen, orduan azkenean pentsatu dutena da, jokatzea efelau, ideia jokatzea G5 ondoren, eta gaztelua gatzen zaio betirako H7 hor gaizki. Alfia ezin da F6 etorri, liberatzeko, errega ezin da G7 joan, orduan, dago torrekin gaizki ez, eta inkluso igual lehenengo ingo diot Alfia F3, atxelago obligatuz, para que le dejes una debilidad. Eta hola, gero G5 jokatzen detenean, hori gatu da, betirako hor, ezta? Bai. Eta, ezakit, horako zarri jokatuko nu, jarritu izan manu, baina gatu naiz 13 minutu pentsatzen jokaldia 8, 20 kontra, eta ez ikusten un hobeto neola, baina zango remate zuzen bat. Pena bat, oso gertu naiz, oso gertu naiz, y además te merecías, la afición estaba contigo, Pena bat, 20 minutu gehiago banitu, igual elementu golatzen dut, eta hausartuko nintzen, baina azkenen La torre por, o sea, eso eran como línea concreta, bakarrik nahinean esan como, eran más ideas posicionadas, o sea, honen aurka hau segon, jaque, si te tapas esta. Jaque, baina bai. Había tonteritas así, bakizu? RF8, osea. Ja. Laguntzen egin. RF8 adiez, hau. Bea, G7 juten bada. Osea, RF8 adiez, hau. Vale, eta G7. Bueno, orduan hau. Estás clavable al fil. Ez daukala aukirik, vale, dama... F6 sartzen naiz. F6. Y si haces dama E7, alfil C5. Vale, igual... Está aquí. Alfila ez 8... Erreakin zentroa. Bueno, hau... Nik ez nun ikusten zoze konkreta esaten, estas torres? Igual bai, baina ezakit. A ver... Esa konkretua ez. Bueno, esaten du compensación, vale, baina... Ez nun ikusten ez argar. A ver. Aquí es decir que no le gusta. Dama lau ez, eta dama lau gabe igual bai, baina ez da, zei gustatzen. Zei gustatzen. Zein ematen du hemen? Zaldia B6. Ez, zaldia B6 txuriantzat, bai. Gaztelua de bat, ez esaten du, zuk esan duzuna, logikoa dirudi. Gaztelua hori da. Aktibatzen duzu, gatzen zaizun pieza, eta... Vale. Eta nahiko... Bueno, nik izaten un hostia, pues... Posible de... G7 nahi nu, baina igual erregea G8 incluso. Horre akurrukatu, alfila jazazpira uzti duzu, azkenean errega H7, eta ez da inarbia. Bai, argia. Para mirarla, baina esaten un hostia. Kontu zibiliz, erregea hona etortzen badat, ondoretzen badat, ekitita etxeparjeta, kolumna beria da. Ja, ez dauka, orduan, etzan ez da. Bueno, así es. Sorionak, por el juego bueno, emaitza ona dare bai, baina... Kalkulatu dut, etzana kalkulatu behar, eta gero... Baina, bueno, ondo. Sorionak, mañana manchacas, Mañana manchacas, ¿vale? Venga. Agur. Sí, oye, animo guys, komentatzea. Bueno, sorionak, ¿cómo lo haces? Bukaera ez diat ikusi, porque claro, así etortzen jendia. Sorpei bat utzik egosten. Hori bai, hori ikusiat, eta hori ikusten dian irazingo guala, baina, gero... Gauzak kolauzia, es que no que entero se pasatzen guan partida erdian. Todo tuyo, Mayo. Nik italiana ditu jat, pero hau enitan ondo gotzen. Vienesa. ¿No? Vienesa ez dira saldia zeiru. Saldia zeiru da gero efelao. Bai, apertura la tiratzegi.
Osa, ordena etxekit, baina F-lau ite balin baek, ya estás en la Bai, estructura bai, de... bai, bai, bai. Eta hemen, zoze goatzen duan, más o menos, nozbait ikusita. La mayoría, fia 6, fia 2, jan, de bost, bastante natural irutu zoi. Igual lakuntzak dira, Bai. Igual. Bueno, el que sea. Oiga, el que sea. El que sea, que pongan al que sea. Oiek, No le indique. Que pongan al mejor. Que pongan al mejor. oiek. Hemen hona hau pentsatzen... Debos nahinean sartu hemen. Baina direkta, zegit, ebos da neralfia seien raro bat egon, ordan aldau da debos. Bon, jaten baik, Bai. Bai, Jate o sea, bai, Jate Herreria bai, Herreria está pidiendo a horrek gritos un bai. correctivo. ebos, aldi etxe bost, delau, Ah, itxuina. Hemen, barkezak, hemen afia jebos itxuen. Zein nituan ni pentsatzen? Igual hau bai. Afia Vale, jebos hau, itxuen. hemen nahian esan, Atera. como hemen alfia, bueno, aldaudek aurrena F-lauen, Bai. Ta, eta esas gero alfia nun kolokau, pin- Bai, duda okiziat. ja, a ver, Esas pin naturalen ematik. bai, Esas pin. Molesta usitek, kanina izatin dama esazpi zaldia, sortzi zaldia, zei. Eta molesta usitek dama gelau, hori ebitatzen, eta ite maziat dama C8 debos kologatzen, ziok. Baina ite maziat alfia belau, dama gelau, dama C8, nola zaldia klauta zioken, batia din dama C8, eta ero zaldia C8, zaldia zei. Eta gehi matorratik izan dira alfia belau. vale, Roque, esazpi, plan hori zaldia zei jartzen. eta bueno, ni hemen ze, lasa itxon, o ja bildurra itxekan txurian atakiakin. Ni bildurra itxekan, A ver, bildurra ni matezian. Bildurra ez, osea, baitxekin ataka nahiko zila, obviamente, baina... Jolastu ziat como erdilo, Ja, osea, esentzia bai, gaita. como hemen nahi nituen, como sola saiola, como sin más jolasten, ¿no? Baina, Nei bastante- irutu zeak askotan que estabas jugando con fuego. Ja. Bueno, Momentu batzutan, a ver, F6 hemen esatizan ordenariak, F6 ezek pentsau. Nik, F6 egia esan. oain ez, baina aurreago nik pentsen F6 nahi horrein. Bai, aurreo F6 nire En gehiago. plan, torrea sortzin dekenian orduan nahi joan, ¿no? Bai. Baina gero, Es que nik pentsatzen ya, no, erintzak F6 porque es que te van a sacar en la tele. hemen izateko berandu. Momentu baten, Ja, bai, ez, momentu baten, hemen ez ziat pentsau egia esan. momentu baten, porque... Hemen F6 ez ziat, zatik ez da okurri. Bueno, interesante mate. O sea, ya Ya. bastante ataquea como neutralizatzen. Es que berdi hau, Bai, Porque F6, es... ja. Hostia, ez tika fina, baina nik uste dit sufrin berdu. Bai, hor peligroa zitxon. Onda magelau, torrea sorti, nire dira F6 sartia guan. Hemen indik torre iru. Bai, eta hemen C5, Ah, F6ek falluak zitxezkan. bai, F6ek enago batzen zer, baina... Claro, Bai, F6 etxean epor, badio. claro, epor F. Hmm. Eta klauta behatzek, jesazpiko pedia. Odatzen barioan, hemen, irutu zatek hau bastante aktiboa eta hona guala. Se pentsau ziat, oza, hemen pentsau ziat, saldia ebi, saiatzen dela guen blokeatzen, dekena indikena txarrekela. Jan, eta bueno, hemen igual Es que- fiaztegoz, daltiat dela sosero. Ez que saldia ebiez, baina esan Claro. dik asierreku jugada bat zin moan hemen. Torre G-iru saldia F5. Makinak saldia F5 tematik. Esto un Etzeki, problema zitxo, jate maiat dela hauen, que está... Ah, Es saldia que- bider jesazpi. Es que dela un Hammerdek, porque ez dela saldia jarri, nik hau pentsau da din begoala, Saldia bider jesazpi. ja, saldia bider, Ez diat hori ikusi. eta hemen dama bota. Bai. Hemen dama bota, nik hau gaituko iratzen. Baina, Ja. es que Claro, nik tampoco parecía muy prometedor Ya. tirar la dama ahí. Zeki. Kaben esatea, ni bajo jolasten era muy... Como gainetik da, saldia F5 C por pentsau zetu zuantzeko abala. Eta saldia bio abala hau mantentzeko atake, baina, claro, saldia bider jesazpi eskapau zaten. Que demora Ta- guztin zitxo, no? Bai, Hemen rea txotxo inbertu, bueno, G6. bai, G6 rea txotxo gero entzizkia, baina... Saldia bitxarra, jan, alfia G5 da, bueno. C3, no, C6, nahi nian ebos presiona usteko torre honek G3ra juten. Ondo zio. Bai, eta ere bai dama De eskalatzeko. hecho, táctica bat zioko guain, ¿no? Guain da mena fatxe caballo por D4. Y hace. Vale. Torre por? O sea, caballo por.
Bai, caballo Peón por, por, torre Torre por por. E5, torre por E5, dama por E5. Ah, claro, D por C. De por C. Bai. Vale. Bai, mena no hori da. Desklagatzeko da... Eta hori eguteko rei H bat. Rei H8. Fos P6. Saldi H6. Saldiak hor beldurra emate zein. Baina... Nik, gauza esango da, nik sartu ekenean saldia F6 esan edati, nola sartzik saldia, oza, amen, F6 kesateik txarra, baina nik ez da, esaten horregatik, porque nik ez da behirau, baina izatenean, zuen doblauko zaio katxe zutabean damate. Ja, eske nahi nian, eus eta, bai, F ideian bat igual alban egon, da... Enetxe egin ondo zein hemen. Osa, hemen pentsauzia saldiago aldatzia. Makinako jemat, maizkitza te gustau, Iguan tristura bat posizioa, makinak emateiko por los temas. Es que nik F5, es que nik amen esan diat F5 esan diat nik, porque no da guan taktika zitxo. Torre por. Torre por. Hau lako taktika que una etxekit hau. Baina, bueno, ara. Ja. Alare, oza... Hemen kologan nik, peoia, no? Torre R5. Torre R5 gauzek F6 nahi jan. Oain, jugada honekin pieza irabaztek? Ez orintziat da txarrek. Serio? Oza, esun bat blunderen. Zein, rojo dena, rojo, zuber. Torre H bozinek txarraekela, porque... Sekakelako, kaballo porrindik txarrekela, sekak. F6, alik torriak F6. Hau behiratzen dut, maitu. Torre por, behiratzen dut. Caballo por en aurka, dama por. Bai. Y a jaque me vengo a G8. Bai, E8. Nik E8 nahi. Bueno, E8. Baina, Hau eskapa... defenditzen. Bai, eskapa... Bueno, hau defenditzen. Vale. E8 pentsu. Baina, hemen eskapak dama de sortzi. Dama de sortzi. Ventaja altzei. Eta noiz kontura baiz. Geo, partia baitzen geo. Montu gatziat ikusi. Osa, pentsauzia torratxe guzti dira zitezila. Nik jolastik enean da bantxela esan dira, oain noi eskak 15 minutu, ikusteko haber pieza irabazteik Baina, eskainera baitorra etxostek mate ikutzen zin hemen, osa... Bueno, ni gauza, no quiero ser el cabrón, pero esan inberdiat. Te has librado ya de dos. Chiquiquín eta gaur Xabikin. Chiquiquín. Cuando hiciste torre por F2 y se te va la ventaja a tomar por culo. Ja. Ventaja horrero nahi merreixa. Osa, montu batean... Baina nahi atezan. Zer, torre por... Osa, ez zintiat eskalkulau partia, no? Osa, montu batean zeon berdeko hor. Tandoak ekibokau. Argi ziokoi, baina... Etxekitze esan, a ver, xakea ezin de jolaztuko kalkulau. Karo. A ver, baina nik nahi esan, oza, ez dek berdina, he calculado por lo que sea, o esta posición, que tengo peón de más, o la del otro día, que tengo peón de más, obviamente tengo que calcular, baina momentu batean, saiatu bernauk, darle más prioridad a las variantes que no son de mucho lío, es que ya. No somos máquinas, algo hay equivocado, ni sin más, horregatik esateat. Bai, es que F5 nire hasierako ideia F5an. Eta ikusiat, hostia, torre H5. F5 de jugada bat, ¿requiere cálculo? No, torre H5 requiere cálculo. Claro, si me equivoco en el cálculo, pues voy a perder. Es que, o sea, pentsatzen nian que ya ganaba torre H5. Ya. Eta orduan, bueno, pues ¿qué pasa? No, cosas que pasan. Baina... Bai. Pa tomar, esan nahi, etxak kalkula. Obviamente calcula el mercado. Claro, dama de 8, vale. Ok. También, bueno. Hemen belau, alfia esei, sabia egost, alfia karrek hemen. Bai. Gau, alfia que F8 defendiu berdik, eta moite maziat dama, defenditzeko da G-lau. Eta saldia batxe. Eta saldia, se juten mek F6 por F8 mateziok. Orduan, alfia defenditzeko F8 bakarrek. Eta hemen jaten bazin janen bai jarindik F-lau. Bai dama txiru. Gerite maiat saldia bide. H bide dama txiru. Janindik, tamén ja jan da dama esorti zelat. Caballo tomate. Bai, tamén ja, bueno, segir un libro. Vale.
Así que... Oye, Sorionak, ¿cómo pelea el chaval? Es que pisa aquí, nik posizio honetan aguantatzekela olako posizioa pestos esan, porque solo juega blanco. Hemen? Esto es mérito así, claro. Ya. Esatea da hori Ah, bai. hemen dikan ja. Ya. Hostia, ahí. Nion berdan pixkat a la espera defenditzen. A la espera da. Indi y pum. Bai. Y bueno, toda la partida sin fallos. Ha venido uno y luego ya, venga, a vicio, Claro. Bueno, Zesatek, eitzan pasado pico en estudio tatik, guainikan. Ah, por cierto, saluda aquí, hemen. Oye, hemen, de acá, Gendi, ahí, de acá. Joder, jendia zio. Pablito, Lakuntza karri hau, barkatu zein da hau. Xebi zio. Oye, rekirasita emateik, Xebi... erregea pelotetan, aula ez da ikusten. No se ve el tablero. Bastante jende gehiago, no? Beste... ¿Se sigue sin ver el tablero? Hau, garbisunaek, ¿no? Ni idea. Lakuntza, garbizu, O sea, tablerua ez dezu el tablero ikusten? Pues igual, No sé. tablero Hau ikusi dek, gabe. biletu hau dek, no? Bai, se supone Bai, funciona berikela, baina, bueno, txiki. Bisa, egingo jau gauza bat. Hostia, ez. Ez dek ikusten tablerua? Hostia. Eta nola soluzionatzeko. A ver, tengo ya tenak stop sharing da berriro emango zit, ¿vale? Que es muy... ¿Qué? Ha ganado, ¿no? Durísimo, tío. Nada, no. A ver, guain esa zue, se ve. Pachi, saluda a la afición aquí. Pablito, zue, guain bai. Es que, etxekitze bat, atzo berdina bertagoan, pues, oye, has comentado Bueno. para mí. O sea, bestia que se ha enterado. A ver, veis la partida y se sabe de lo que se ha estado hablando. Puntos claves, sin a ver, Pachi, tú que eres bueno, le estoy intentando consejos, igual le estoy dando un mal consejo. A ver. Bueno, asunto es. Pues Sí, sí, yo solo veo la del módulo y oye la que dice el módulo, ¿no? sí, pero bueno, vamos a llegar. Ahora no, Ahora ya no. errores y todo. Aquí, ¿Qué pasa ahí? el caso, hemos estado. Sí, La viste eso para es, eso es. Aquí, en vez de esta, cabe F5. C por K por G7, ¿no? Que no lo he visto. Por K por G7. Ah, bueno, como me dedicar está Sí. crucificado. No tienes que dar la dama. Por Ah, F7. sí, entra la torre, sí. Sí, eso está bien. Ah. Vale. Pues, entonces aquí, Me queda bien. Claro, aquí ya estás cojonudo, ¿no? Cojonudo no sé, pero... sabe coincido defender. Sí, Bueno, vale. aquí se ha colgado el otro un peón, porque Sí, claro. a Torre por está la débil la primera fila, ¿no? Sí. Y a dama C8 tenía... Ah, estaba por torre, F7. torre 8 tenía. Se volvía colgada, ¿no? Sí. Por ahí se golpeó, sí. Y ahora, hacen esta, y aquí es donde yo le he dicho. Bueno, yo de hecho en el stream he dicho, bueno, ahora Oyer tiene 13 minutos para ver si con Torre H5 gana pieza o no. Y Oyer ha estado calculando, la ha jugado y resulta mala. que es mala y ¿qué? ¿Pierde o tablas? No pierdo, pero pierdo la ventaja, o sea, se queda igualado. A ver, toca H5 que llama F6. No, Sí. es que No, toca- pero, toca- no, pero Pachi, más allá de lo que haya, yo lo que le estoy... Le pasó lo mismo con ¿quién fue? Con Chiqui, ¿no? Sí. Que en una posición que estás perdido no te digo nada, pero en una posición que tú tienes un peón de más o algo así, intenta evitar las variantes que requieran cálculo porque puedes equivocarte en un fallo de cálculo. Sí, ¿no? claro. En cambio, en una No. posición técnica, si te equivocas en una cosa es mucho más fácil Claro. que sea reversible. Aquí, si la cagas, ya es irreversible. Es que si yo veo que una variante gana, ¿qué hago? ¿No la hago por miedo a fallar? No, Es que- no, hay claro, que confiar en por eso, eso, está por claro. eso. Pensa Torre H5 Hay que ganaba confiar y en la- uno. A ver, calcular bien. ¿Qué has dicho? Eso es lo que hay que hacer, Sí, calcular sí, bien. sí, sí, No, sí. no, está claro, Eso oye. sí. ¿Cuánto tiempo tenías aquí? Yo por eso te digo. 30 minutos, Sí. tampoco se puede demorar ya. F5 al toque. Si tienes 25, pues no te Entonces pones le estoy F5. diciendo bien. Bueno, no sé, pero... Es que esto que Torre H5 ganaba ya. O sea, pero claro, tiene Torre por F7 y a Torre por tiene dama de 8. ¿Por qué? Mira, ¿sabes? Tiene- ¿Sabes cómo decía Rafa? Torre por dama de 8 tiene. Sí, bueno. Esto, que yo... Queda poco tiempo, ya. Ahora sí que pasa ahí. Bueno, Bueno, pero- caballo por- por rey, caballo por... A ver, Y caballo por 5. toca este también, no sé. Pierdo la ventaja, aquí. Pero es que dama de 8, o sea, no la he visto para nada. Es normal que no la veas. Claro.
Y está claro que no te va a decir, si tú ves una cosa que gana Biza, pues cómela. Mejor ganar peón en una que dama en 7. ¿Sabes? Porque peón en una es un 1, tío. Y dama en 7, pues, ¿sabes? En esas 7, pues son 7 opciones que te has equivocado. Lo otro es solo una. Tiempo, pero bueno. Sí. Pero bueno, Pachi, solo por... A ver, no quiero ser el único tonto que te da el consejo, porque el otro día te dije eso y Unai te dijo, no, en algún momento dado hay que calcular, ¿te acuerdas? Sí. Claro, tiene su razón también. Pero claro, Pero ahí tienes poco Teniendo tiempo. tiempo, no, yo tenía tiempo. Tienes un poco. Bueno, 13 minutos. 14. Es que ahí es un infierno. El tema de F7, bueno, tienes que calcular muchas cosas. es muy difícil de ver. Es que he mirado todas las capturas aquí y he visto que ganaban todas. Al Y he torre dicho, H5, si torre torre H5, por... Yo también pensaba que Pero ganaba. bueno, Claro. tienes Yo que también ver- pensaba que Tienes ganaba. que ver dama de 8, que es... Claro. ¿Cuánto has gastado de tiempo? 2 Poco. minutitos. Poco. Hostia, ni asegurar, ¿eh? No, ¿Eh? sí, poco. Es Ni que... asegurar, ¿eh? Gana, hombre, no le tortures. Deja que Claro, sufra un claro. poco, que no va a ser todo. Hay que disfrutar. Soriona, Torre, Goyer, eso torre, partida torre, una. torre, Nada, aquí no se disfruta. Torre por, claro, es que si no ganas muy fácil, ¿no? Torre por torre por. Digo, no, si te hace cualquier otra ganas muy fácil, ¿no? Dama de 8 es única. Ah, claro, sí, por eso. Ya, claro, Mm. sí, o sea, porque estás... Es que si no ganas, Sí, pieza. estás capaz de vale, bueno, entonces no está Sí. mal, ¿no? Sin más. Fallo de cálculo. Sí, o sea, a ver, si se te tiene que ocurrir dama de 8, no es nada fácil. Ya, está claro. Nada fácil. También es verdad que cuando te hacen torre H5, si le pilla al otro con tiempo, Sí. La saca. También. se ha comido caballo, ¿no? Sí, y aquí ya ganó. No te la saca porque es por descarte o no. Sí, eso sí. Pero no, tiene 6 minutos. ¿Cómo ganas? ¿Qué pasa? Caballo por... Cae por torre por. Y si torre por tengo dama por. Ah, si torre por haces dama por F7. Ah, Y aquí ya gana. Pero luego tampoco era tan fácil porque... bueno, claro, no es tan... Bueno, tienes una pieza más, ¿no? No, sí, pero más para adelante, la cae por torre por. Ya, Dama hombre, C8, tienes hecho. usted- Por única. D4. Dama C8, Sí, es que quería. Dama de 5. Dama de 5, ¿no? Parecía la más Normal. natural. Es que me molestaba caballo F3, caballo G5. Bueno, caballo Ah, F3, la podré evitar, pero. F3, pues dama de 3. Sí, dama de tiene 3. torre 1, ¿no? Bueno, ya sí. Ah, eso es torre 1, torre 8 tenía también. Sí, sí. Entonces dama C8. No, pero a torre 1, caballo G3 y dama H6 mate, ¿no? Ah, no, caballo H2. Ojo, He dicho al dama palo. C8, defiendo más o menos todo. Y bueno, pues esto tendré que ganarlo, ¿no? Entonces ha hecho B4. Alfil de 6, tengo que mantener la defensa aquí, ¿no? Caballo B5. Y aquí esta es única. Porque si defiendo. Si dama C6, creo que come. Y G4. Y me atrapa este. Porque si voy a G7 tiene. Sí, el caballo es el fianchado. Sí, mala idea. Entonces esta y bueno, luego ya comido aquí. Ah, te ha tirado y no, Sí, no puede dama intentar G3 o algo así. Este No, sería G3 caballo caballo por. por. G3 caballo por. Y dama Sí, H3. sí, Y aquí me ha dejado una pizarra. Bueno, Buah. Nada. ¿tú qué, Pachi? Está durísimo este Has tío. ganado muy bien Está y luego ¿qué durísimo. ha pasado? Yo no, pero sí, esa es la posición. ¿Qué quieres enseñar? ¿Qué ha pasado? Ya lo he visto 4 veces. Ya. Ya. Pero que sí, Póntela. he jugado esa posición 50.000 veces. Porque todo el mundo se A ver, público, ¿queréis a Pachi en el esto o no? A ver, hombre, está aquí Alvarito y todo, pero bueno, ¿qué es aquí? A ver. Locura esto. Aulas de Custen no sobre el tablero, ¿Cuánta todo lo gente hay? demás es Sí. 5, bueno. Wine by, ahora Es que sí. Ayer, stream, métele ¿no? caña a Eric, Pachi igual. Buen streamer y felicidades a los jóvenes. Alvarito debería estar ahí, que eres joven también. No, Alvarito ya mañana vamos a estar. Alvarito ya mañana. ¿No, Álvaro? ¿O qué? No sé. Bueno, ¿queréis a Pachi o no? ¿Estás histérico? Vamos a cenar. ¿Eh? Voy 4. 4, joder. Y la cuenta de tablas es la 1, es que está muy interesante todo. Ya, la Yo creo punta que está tienes duro. una- Me han ofrecido tablas y has Mañana aceptado. con la Si no le llegan a Sí, aceptar, ajo de blancas. Yo creo que la punta mañana. ¿no? Hostia, con la punta. si no le llegan a ofrecer tablas, le gana. Yo Sí, tenía La la punta. punta. Tiene una posición. La punta ahí. Ventaja, no- Ya, sí. Yo la creo que punta también. gana. Sí, pero tenía poco Sí. tiempo. Ya, sí, estaba apurado. Se ha acabado. Pero bueno, a mí me robó un +4 ayer. Sí, Eso es verdad. pero tú no eres un MI o este. Pues eso digo. No, Por que eso le robó que ese él jugador. tenía más 4 y que el tío le robó. Claro, yo tenía +4 y me robó. Pues, Sí, pero ayer fui a por ti y hoy ha dicho, bueno, este es un MI. Bueno, porque ya tiene torneo Ya hecho. tengo ahí. Pero porque yo no le hubiera dado tablas ni de coña. ¿Cuántas? Aparte, ¿El tío cuántas son? 4,5. Sí, sí. Pachi, todo esto lo estaba viendo en la Cunza, lo sabes, ¿no? Sí, sí. Sí, está No, bien, vale. sí, Pues sí, lo he dicho ahora, antes. ahora vas y le dices que es un cagado delante de No, todos. le he dicho. ¿Eh?
Pues si le he dicho que si llega a seguir jugando, si no llega a aceptarlo, es legal. Que todos sabemos que es un cagón, no te preocupes. Solo de que falta, ¿no? Sí, ahora que- Bye. Vale, sí. Pues chavales, un placer. Estos tienen que descansar. Mañana yo lo haré también el directo, a ver si engaño a Landoni o a alguien y vamos a hacer el directo, ¿no? Vale. Mañana no habrá invitados de estos porque... Bueno, yo espero que una pelea angustia. A este que vengo... Eric, dile a Pachi de mi parte que le cuesta ganarme, ¿eh? Te cuesta ganar a Rondo. Sí, a Ronda y alguna vez me ha tenido frito, ¿eh? Es de los duros, es de los duros. Vale, pues mañana a las 10, última ronda, vosotros dónde. Sí, nada más. Marca. Amartan. ¿Habrá retransmisión? Sí. No se sabe, ya se veremos. Igual tampoco. No, digo, si no hay internet o hay algún problema, pues no. Vale. Vale, Gastec. Bueno, y mañana todos a apoyar a Oyer. ¿Qué jugarás? ¿En mesa 1? No creo, no creo. Mesa 2. ¿Qué quiero decir? ¿Qué quiero decir? No, la 2. Vale, humilde, no sale el chaval. Bueno, pues nos vemos, chavales. Venga. Hala. Venga, cenar.